Arratsalde hon dizuela pilota zaleok, Iruñeko Labrit pilota legutik. Urtero uztailaren 5. egunarekin ados pilota elkarteak hemen antolatzen du jaialdia. Aurreko bi sasoietan San Fermin torneoaren finala hartu duena izan da, baina aurten zertxo bait luzatu dugunez finalerdi batekin eta ligaxka faseari dagokion beste dema batekin etorriko gara. Lehendabiziko partida finalerdi bat izango da. Jaiolako torneoari dagokiona, ados pilotaren lauterdiko San Fermin torneoari dagokiona, urten berrikuntza gisa datorrena ekain eta uztaileko ados pilotaren pilota programaziora. Eta lehen partida honetan gaur 8ko finalean izateko txartel baten bila leian. Aizan Eibarrola Iruindarrak eta Goiuri Zabaleta Leitzarrak jardungo dute, eta ondoren bigarren partidan ligaxka faseari dagokion norgehiagoka ikusi ahal izango dugu, baina lehiari dagokionean, lehia zurrunari dagokionean behintzat, ezer erabaki beharrez duen norgehiagoka izango da lehengo hasteko Erratzuko eta Eulateko norgehiagokekin. Gaur 8ko finala erabaki da geratu baitzen, eta bertan bigarren partidan Andre Aldaregiak eta Maite Mujikak jokatuko dute Magi Barrokalenetan Mendibururen aurka, eta Magi Barrokalek Irantzu Etxebesteren ordezkapena egingo du. Irantzu lesionatuta dagoenez ez dagoelako gaur hemen lehiatzeko moduan. Lehia zaratago, lehia lehendabiziko partidan izango badugu ere jaialdi gozagarri bat eskaintzeko asmoz etorri dira pilotari guztiak, eta ea horretarako xedea, horretarako lizentzia ematen diguten behintzat. Aurkeztuko ditugu lauterdiko partidako bi pilotariak eta epaileak. Ahotskoran pilotarien eta epailearen aurkezpenak eginda. Zuzenegora pilotalekuko megafoniatik kanpoko zuzenegora gatozen berriz ere, horretarako garaia badugu eta epailearen txapak kolore urdina agertu bide du, eta beraz Goiuri Zabaletak emango dio hasiera partidari. Ibarrola batetik, Zabaleta bestetik, partida erakargarria paperaren gainean jarrita behintzat, eta bi gazteren arteko lehia, Jera Iturriaga izango dugu gaur hemen iritzi emaile lanetan. Lehendabiziko partida oso politaiera, eta finalerako txartela jokoan dagoenez, ea urduritasunak nork kudeatzen dituen hobeki. Arratsaldeon, jaialdi bikaina gaur ere, ia urtero hemen antolatzen duzuen moduan. Bai, alaxe da ez, arratsaldeon Unai, zuk esan duzun bezala aurten berrikuntzakin ez, lehen aldi da lauterdiko torneo martxan jartzen dula, eta bueno, bi gazte aurrez aurre, etorkizun handiko edo, bueno, ja, etorkizun ez ezik, goi mailan dabiltzen bi pilotari ez, baina bueno, nik uste partidu eharra eskaintzeko bidea bien aldetik, eta ea partidu bat eskaintzen dioten. Goiurik sakearekin ekin dio partidari, eta gero Zabalean pilota luze ipinita, arratsaldeko lehendabiziko 15 lortu du, eta pilota horretara Ibarrolak iristerik izan ez duenez, bat eta utzi jarri da Leitzarra aurretik, eta berrikuntza gisa esan dezagun, Iñakako partida bezala hau ere 22 izango dela, orain arte udaberri torneoan 18 jokatu dituzue Kaiolako lehiak, baina hau 22 izango da, baina alere nik uste horretarako aitzakiarik ez dutela izango. Bi pilotariek astelenean Bilbon jokatu zuen Ibarrolak, eta orduan orkatila bihurrituta amaitu zuen partida, eta ea gaur horrek ez dion buru austerik sortzen. Bai, alaxe da ez, nik uste saketik gaur mine ingo duela bi pilotarik ez, sakea aprobetxatzen duenak mine ingo duela, eta momentuz Goiuri sake horren jabe izanik, bitanto erreskadan lortu ditu ez. Aizanek berrez errestoane ongi moldatzen den pilotari da, eta gaur beharko do ez, bestela Goiuri sakatzaile ona izan da mine ere ingo diolako. Bi eta huts momentuz saketik jabiatu den pilotariak hartu du markagailuan aurrea, eta eusten ari zaio
abantaila horri, sake hau aurrekoaren antzera erantzunik gabe geratu da eta bi ez ezik hiru ere baditu dagoeneko Zabaletak bere markagailuan. Bai, ezin jarriz pixkoat horrez, hasiera hontan ikuste aurre xamarren jartzen nahi dela erresto hortarako, botea pixkoat ezin hartuz eta Goiuri saketik hortxe ez, 5-6 jartzen pilota hori eta momentuz sake mota horrekin mineinez. Eta pilotaren tasunei erreparatuta bizia dela esan genezake irtera baduelako zurutik pilota honek. Bai, ikusi beharko da gero pelotean ez, saketik azkenen hor ikusten da ez, pixkoat tiatzen dula, baina nik uste ongi jarri gabe dabilela izan ez, ezin leku hartuz eta gorputza etortzen zaio pixkoat eta hor distantzie pixkoa kalkulatu beharko lukela ez, erresto hori ongi inalizateko. Sake hau ere erantzunik gabe geratu da, goiko txapara joan zaiolako harrapostua Aizaneri eta konturatzerako 4 eta huts Aitaren batean, 2 minutu eta erdi pasatxoan jarri da aurretik Goiuri Zabaleta eta horrek konfiantza emango dio noski bere buruarekiko lanean alaxe jarri dezan Goiuriri eta lausake eder egin baditu bata bestearen segidan, oraingoan botea pilotari gaizki eragin eta hiruko arrastoa, pasabeharreko arrastoa ez du gainditu bere sakeak eta hortaz arnasapur bat eta laguntza ere bai, Aizan Ibarrolarentzat eta baita sakea ere. Bai, hori da ez, Izan berare sakatzaile ona denez, guain kontrara ez, saketik miniteko aukera, eta hasiera honetan esango nuke bi pilotarik nahiko urduri, egia esan finala hundi hortarako txartela jokoan dago, eta nik uste biei nabaritu zaiela hasiera honetan ez. Biak ere etorri direnean serio eta urduri izan dira, sake horrek doidoi pasadu hiruko arrastoa eta oraingoan piloteoan aritu dira, harik eta Aizan Ibarrolak dejada egin eta tantoa horrelaxe amaitzea erabaki duen arte sake bueltan etorri zaio Ñakorako abagunea eta ederki baliatu du eta goxokiari ez dio muzin egin eta dejada horrekin bigarrena lortu du Iruindarrak. Bai, urduritasun hori ikusten da ez, ikuste pixkoat tentsioa askatu beharren daudela, igual tanto honekin Izanek berak ez, tantoa lortuta pixkoat askatu izan dula, baina bai oso urduri eta tentsioa hundikin momentu honetan bi pilotarik. Baina ez da gutxiagorako, finalerako txartel bat ez baitago, egunero lehian jokoan eta gaur urduritasun horrekea zer nolako lana egiten duen pilotariaren gorputzaren barruan eta lehen Goiuriri pasazaion gauza berbera pasazaio orain Aizaneri, lehen ere hiruko arrastoa pasatu baldin badu, doidoi pasa izango zuen eta honetan zentimetro batzuk lehenago egin du punpa pilotak eta berriz ere oparitxoa eta sakea Goiurirentzat. Bai, oso motzen nahi die sakatzen ez, nik uste hor luzexi hori jokatzeko aukera baduela, egia da bosten barrenen sartu behar dela, baina bi aukerare baditu ez, guain adiez Goiurik luzexi sakatu do, baina Aizanen ikuste ezin jarriz dabilela ez, hor ez dio boteri jarritzen, eta hor konfiantza gabe, naiz eta sake honek hainbesteko berez miniteko sakeiketzen ez. Aparteko zailtasunik ez zuen, pilotarekiko tartea distantzia ongi neurtu beharraz dagoen eta hori ez du behartzen legez egin Aizan Ibarrolak, baina nik uste hori agian urduritasunak eragina izango dela ez baita bileroso hasiera honetan eta konturatzerako jotzen ari baitzaio aurkaria. Sakea bueltatu du orain honetan. Goiurik bien tartera. Aizanek ezkerrez eraman eta bere buruari denbora emanez pilota luze jarri. Goiurik atzera baina ez ark gura bezala. Oraingoan aukerako etorriko zaio Leitzarrari berriz ere biterdi irutik atzera. Bostean zituen oinak Aizanek kolpaketa egin duen garaian. Luze, lauterdiaren barruan beti ere, baina pilota luze darabiltela diardute bi pilotariek eta urrundik 2 eta 3 laurdenetik dejada egitera menturatu da Goiuri eta txapazpida joan zaio betzen txarra, baina errepekanpenean ikusten ari garen bezala hankageldian egiteak zailtasuna izan ohi du beti eta hau txapazpida joan zaio Goiuriri naiz eta dejada egile ona den. Bai, urruti xamarretik botatako dejada izan da ez, egia da oso ongi maneiatzen duen jokaldi dela hori, baina guain hankakatze xamaren zeuzken eta hor txapazpira joan zaio. Eta 3. tantoa eman dio Akatxorrek Aizaneri 3 eta 6 markagailuan eta berriz ere sakea lagun izango du 15 honetan
Behin sake hau ere labur, baina Gaizto eta Goiuriren gorputz gainera. Igorria moztu nahi izan dezakit, hor moztu edo dejada egin nahi izan duen, baina ez zaio gauza nahi bezala irten, oraingoan Goiurirentzat aukera, ezkerparetan arrimatuta zegoen pilota, baina zabaleratu egin du, eta gero ezkerreratua izanek, pilota Gaizto jarri eta Goiurirentzat lan handia, eta azkenerako altxazerik ez, eta beste tanto bat. Iruindarrarentzat 4-6. Bai, horra aurreatu den modun, etzen erresa ez, posizio hortan bolea sartuta indarra ematea, lortu do, eta bueno, nik uste pixko bat Goiure zuzten harrapatu dola, eta ezkerrakin bera joan zaiola, ez? Nik esango nuka izane hor pixko bat urduritasun horrekin ez, aurrea pausoa eman da daola, baina bueno, nik uste pixko bat azkarregi jokatzen nahi dela, eta hortxe, onak eta hutsegitek pilatzen, Goiuri lasaixio ikustet, eta ikusiko da ez, zein nagusitzen den. Eta partidaz eta partidari dagozkion ezaugarri ez daratago beste aldagai bat ere bada gaurko jaialdian, beroa kanpoan eta geu etxean eta ona bidean gentozela gradu gutxiago zegoen, baina hiriburura iritsi orduko 39 40 gradu markatu digu autoko termometroak, eta bero hau ere ez da lagungarri izango kantxan ari behar duenarentzat. Ez, bero daue, ez, azkenen kanpoan bero labritre asko berotzen den pilota lekue da, eta nabari da, ez. Bero horire badaola, eta guain tanto beroa, esango ginuke ez, bizi-bizi jokatutakoa bi pilotarik maila honen, eta izan eri igual balasaitasun pixko bat emango diona, ez. Ongi moitu do pilota, Goiurik defentsalan bikaine indo, eta guain, lehenebiziko atxedena Goiurin eskutik. Tanto guztian zehar ibili du, ark nahi zuen eran eta nahi zuen joka moldean Aizanek Goiuri, eta azkenean pilota atzean paratuta eta iaia buruz gain aurkariari pilota pasata, tantoa lortu du Iruindarrak Aizane Ibarrolak, eta bakar batera jarri da 5 eta 6 markagailuan, eta aurkaria markagailura bat orkiola konturatu denerako Goiuri Gaitak aholkatuta atxeden setera etorri, eta partida lipar bat ez detete erabaki du, eta une egokia izan da partida geratu eta aurkaria ozten ahalegintzeko behin-behin. Bai, azkenen tentsioan hori da asko daukea jokoan, eta gero Aizanek dauken izaera horrekin ere kantxa oso hartzen du, ez? Hor pixkoat aurreitea, zure sentsazioak bilatzea, kosta egiten da, bera tantoro eta behintzat ongi jokatzen duen tantoitan asko azitzen den pilotari edelako, eta ikusiko da, ez? Nik uste momentu honetan 5 eta 6 Aizane aurretek, eta partidu oso irekien momentu honetan. Oraindik ere bide luzea geratzen zaie biei ere 22. tantor arte, eta 5 eta 6 aurrera egin beharra dago, 6. iritsi nahian atera izango du sakea oraingoan Aizanek, baina beste behin ere sakea 3ko arrasto igaro aitzinetik geratu da, eta horren bestez ez da zenbatutako pilotaka da izan, ez zenbatzeko modukoa baizik, eta gauza batzuk direla eta besteak direla, berriz ere tantoa Zabaletarentzat, eta oraindik ere biak askatu gabe ikusten ditugu Urduri eta Serio txapelketako partida batek eskatzen duen ezaugarrien barruan. Bai, egia da, bosak horietatik bi gero falten ditola, ez? Nik uste oso motzen sakatzen nahi dela, Aizane bera oso pilotari indartxue da, eta hain motzen sakatu gabere mine indezakela, ez? Nik uste hurrengo saketan pixkoan luzeo sakatutare asmatuko lukela, ez? Okerrezpana izaita du botillero aulkian, eta ark esango dio seguru asko motzetik baino luzetik edo luzeseagotik sakatzen ahalegintzeko, orain ere piloteoan dantzan ibili du Iruindarrak Leitzarra, eta aukera etorri zaion bezain pronto bat eterditik dejada egin, eta 6. lortu du, Ñakoaren bitartez abila da, eta beste den ere dejadaz tantoa lortu du, eta honezkero hala egindakoak baditu, tanto bi. Bai, momentuz nik uste kantxan behintzat, pilota ongi moitzen hasi dela, ez? Bixi-bixi damaki, eta hor pixkoa Goiuri, ez dela guainik bere tokin edo jarri, ez? Hor pixkoat tokiz kanpo dabilki, ongi aidelako moitzen. Baina, badakiu denak Goiurik zehabilizi dauken horre rematen, da berriz esake hartuko balu, arrisku ez, sake rematen mine iteko. Eta hemendik aurrera sakerako
zein erabaki hartzen duen Aizane Ibarrolak, 6 eta 7 markagailuan orain artean atera dituen 6 txaketatik 2 joan zaizkio hirutik aurrera, alegia gainditu beharreko arrastoa pasagabe falta izan dira eta honek gainditu du pasa beharrekoa eta baita pasa beharretzuena ere bostetik atzera joan zaio lehendabizikoa, baina hemen esan dugu pasa egiteko 2 aukera dagoela eta lehendabizikoan kale egin badu ere bigarrenean hirutik aurrera eta bostetik atzera. Hirutik atzera eta bostetik aurrera sartu beharko du. Alegia 3. kuadroaren eta 5. artean errenditu beharko du pilota. Aizane Ibarrolak oraingoan punpa eragin eta labur baina sartu beharreko arrasto guztien barruan eta piloteuan ea zein izaten den nagusi, txokoan barrena luzte jarri eta gero ezkerrez Zabaletak eramaterik ez du izan azkenengo pilotaka daura. Markagailuan 7 berdinketa dugu eta behar bada Goiuri jarri ezin da dabil. Partidaren hasieran Aizan egon den bezala. Ba, egia da, horrezkerrakin eta oso ezkerrona dauketa oso ongi luzatzen duen pilotari da, baina, momentuz eskun ezin sartuz bezala esango nuke dabilela ez, pilota. Izane, bere utxegitekin eta erasoan, batzutan utxegin da, baina igual, finxeo momentu hontan eta 7. Sake hau ere gaizto eta gorputz gainera, Goiurik ezkerrez eraman, ezker paretara ere etorri zaio eta bote lasterrean punpagoran irekitzen hasi da, baina txapazpiralde egin dio kolpaketa Aizaneri, pareta aldamenean zuela jo behar izan du eta hori etzen bat ere erraza. Eta postura ere, zenbat ere erosoa. Ez, lehen osan duna ez, erasoan hor dabil, pixkoa aurreinez, pausori aurreinez, batzuk atea zaizkio, beste batzuk utxegiten ere ari da, eta nik uste, justo Aizanen utxegite horiek diela Goiurik ditun tantoak, ez? Nik uste guain Goiurik berak, tantoik berak indakoik ez daukela, hasi delako, hortxe saketik bai, zuzenen indizkiolako batzuk, baina gero jokoan Aizanen utxegite gehiago izan diela, ez? Zabalean bat hartu diot nik, baina Zabalean egindako bakar hori kenduta ez du besterik izango. Saketik ere baditu lau, eta hortaz lau eta bat gehituta 5 aterako litzaizkiguke, baina beste 3 Aizaneren 2 faltak eta aurrera etorri den honetako akatsa izan dira. Eta hala izango genituzke Goiuriren 8 tantoak. Hormabikoa jo du, lege zarrean belaunak lurrean zituela, bere burua lurrera botatzen hasia zelako jokaldia egin alizateko orte jadara iritsi eginda eta azkenean ahoko zuloko pilotan 2 pareta behar bezala guruzatu eta 9. lortu du. Bai, ona izan dagoengoan ez, azkenen hor behartu do pilota ietxita eta kontraerasoan indun dejada oso nagaina ezker pareta joz, horre zinezkoa zen Aizanentzat pilota hori eramatea. Oraintxe bueltatu dio Nafar batak besteari pilota eta pauso txikian badator sakera. Bietan gazteena 14 urte ditu Goiurik eta urte bat gehiago Aizane ez dira. Biak bereziki veteranoak, baina apurka euren gaztetasunean ari dira. Euren burua plazetan erakusten eta oso maila politean gainera. Eta nik uste hemendik aurrera ere izango dugula Aizaneren eta Goiuriren berri kantxetan ondo baldin badira behintzat eta tantonetan aurrera etorri da Goiuria irez eta txapazpira joan zaio, goltsoira, beko goltsoira. Bai, nik uste, etorkizuna handiko 2 pilotari diela oso gaztek eta, pixkanaka, beraien maile hartzen nahi dienak eta goraka biden daudenak, ez? Eta, guainik ikasteko asko, baina bilbide luzeare bai aurretik, ez? Eta, ikusiko du gaurkoan, zein nagusitzen den, hemen ezin desan baten beste adinen, hoxe nagusituko denik, biek oso gazte baitie, baina, momentuz pare-paren 2 pilotarik. Adinean behintzat nagusitu, Aizanen nagusituko litzateke, baina hemen ez da adin kontua, 22 egitea baino, eta horretarako oraindik bide luzea dute aurretik, sake hueltan dejada ona egindu Aizanek, baina txaparen hotxak tantoa Goiuriri eman dionez, berriz ere sakea leitzako alabak hartu du, 10-8. Bai, ongi botatako jokaldi ezen, ez? Tanto gainen izan balitz tanto izango zena, baina, sorte gabe txapara joan zaio. Eta hortxe dabiltze ez, erasoan gutxi asmatzen eta horrek arerioari, arnasgune txiki bat ematen dio eta pare-paren momentu hontan. Eta partidan estrenako aldiz, oraintxe pilota aldatzea eta beste bat
plazaratzea erabaki du Goiuri Zabaletak, Aizanari eman dio, honek ezagugarrien eta botearen nolakotasunen berri edukiz ezan eta atera du sakea. Berriz ere Leitzarrak botearen ostean jokatuko du orain dejada, baina urrundik eta ez behar besteko doitasunez egina. Pilota iregitzen zabaleratzen ere hasi da, baina gehiegitxo eta behar baino gehiago zabaleratu du Aizanek eta iritsi da lan erdietara Goiuri. Bai, hor, bueno, bipareta ez da oso ona izan ez, denbora eman dio Aizaneri iristeko, eta gero Aizaneko hor, dejada barkatu, Goiurin dejada ez da beste munduko Aizan nahiko altua izan da, eta hor, bueno, nahiko eroso iritsi da Aizane, baina bipareta hori kanpora joan zaio ez. Nik uste, bueno, erabakik oker xamarrak hartzen ai dela momentu askotan, eta horrek, bueno, Goiuri ezer berezik ingabere, hoxe aurretik markagailun. Eta orain Aizaneren aita izan da, alaba AHD-en seteraino ekarri duena. Ezkara behar bada erremate aldetik eta tanto aldetik partida ikaragarria ikusten ari, baina hau lehiak eta tentsioa barruan denean gertatu ere gertatzen da, eta oraindik ere bietako inor askatu gabe ari dela esango nuke, aurpegiera mintzat. Keinu zurbilak eta urduriak nabari baitizkiegu, bi pilotariei. Bai, guain, bueno, nik uste aholkularin lana dela, ez? Hortxe botileroak pixkoat lasaitzea, urdur ikusten die, pixkoat zentratzea. Eta, bueno, partidu asko gelditzen da, partidu erdi besteik ez du jokatu, eta, bueno, ea bakoitzek bere maile ematen dunez. Eta zalea txaloa jotzeko gogoz dago, ez da ohikoa partidaren erdian eta ezer berezirik ez dela pilotariei txalo jotzea, baina hori egitea erabaki dute ona bildutakoek, eta horrek esan nahi du hemendik aurrera tanto zirraragarriren bat baldin bada, txalo ere alaxe gogoz joko dutela. 11:08 markagailuan, partidaren bigarren erdian bete-betean sartuta Zabaleta, lehen erdiarekiko lanak amaitu guran eta aurrera jarraitu guran, ostera Aizane Ibarrola, konta dezagun tantoa. Goiurentzat aukerakoa, txokoan barrena luze bitartitik gairez Aizanek eraman, oraingoan Goiurik ireki hanketara doakio, eta azkenean pilotarekiko tarterik ezin behar bezala neurtu, oso azkar egin baitu pilotak txokotik Zabaleraino, eta azkenean eskurik sartzeko denborarik ere ez du izan. Konturatzerako joan baita kontrakantxara, botea barruan eginda ordea, eta honek pilota luze jarrita eta irekitako honek 12. eman dio Goiuriri, eta beste tanto bat Zabaletarentzat, Leitzarrarentzat. Bai, oso nahi izan da ez, horrez kertzear hori luze-luze buruz gain pasatu do, eta, bueno, bikainen, nik uste Goiuri lasaixo bai badabilela, pelota, bueno, nahi dun tokin jarriz, luzexio jokatzen ebai, eta, bueno, momentuz bueno, hoxe ez, lasaixo ikusten zaio, eta erabakik hobexegoak hartzen. Eta sakeari etekina ateratzen ere hasi zaio, oraingoan sake on bat zenbaterainoko izan daiteken garrantzitsu ikusi dugu, Goiurik egindako tantoni esker, sakearen ostean, 3. pilotakadan pilota moztu, eta aurkariari gaizto ipinita, tanto alortzeko abagunea, eman baiti ezaioko hori egiteko almena duen pilotariari, eta ezaugarri horriari zaio, mozkina ateratzen, Goiuri. Bai, nik uste saketik ja ezkerparetan ongi sartzen dula, eta gero hori luze dabilki pilota, eta batez ere horrez, lauterdi bost inguru hortan ezkerrez behartzen Aizane, eta Aizanek hortik lanak zailegoak dauzke, ez? Orain ere moztu, baina azkenerako zelan edo alan jarri izan du bere burua. Kantxan pilotak egin duen botera Aizanek, beste aukera bat Goiurirentzat, bitarditik oraingoan luze jokatu du. Aizanek eraman eta pilota arro erabilita bere buruari denbora eman. Goiurik ere, Aizaneren antzera jarri du pilota luze, laburrago, eta txokoan barrena Iruindarrak, Leitzarrak eraman, berriz ere txokoa aurkitu nahian Aizane, eta norantza une batetik bestera eta pilota bakar bati esker aldatzen, ezin jaioago, orain ere Zabaleta, biterditik pilota ireki, dejada ederra egin eta 14. lortu baitu, lehen ere dejada erabili du, orain ere bai, eta honek ere ederraren trazta hartu duenez, txalo behar bezala eta gogotik jo diote. Pilota zalek, Goiuriren dejada hori. Bikaina izan da, ez? Azkenen hori teknikoki oso zaila den jokaldie da,
Eta nik denok harrapatu gaitu ez ustean, aizaneren gandik, beraren gandik hasita. Ba, eta nik uste guain ongi dela, ez? Oso luze da bilki pilota, aizan hemen lauter dingurun da bilki, eta gero, aukera ona dunen, errematatzen, ez? Eta nik uste guain ja, partidu sartuta da olago juri eta bere joku egin. Eta bestelako lasaitasun batekin ere badiardu, eta honek beti ere kantxako lasaitasunak gorputz barrukoari ere hon egiten dio, aukerakoa, etorri zaio Leizarrari, pauso bat aurrera egin eta bien tartera luze jarri, botearekiko tartea behar bezala neurtzerik ez izanek, baina azkenean eskuinez jotako pilotaka da horretan iritsi da, frontisera, orain bere burua lurra botata jaso eta txokoan barren luze jarri, Goiurik zabaldu bai, baina kanpora ere alde egin dio eta azkenean bederatzigarrena eman dio akatxonek, ongi neurtu ez izan honek, aizaneri, eta berriz ere sakea hartzeko aukerak, bestelako tranquiltasun bat, bestelako patxada bat emango diola pentsatzen dute izaneri, bere burua lasaitzeko aukeraren bat baldin badu behintzat, orain belauniko jarri da zazpigarren kuadroaren arrastoaren gainean, eta ea lasaitu ere lasai daitekeen, behar bezala jokatzen hasteko eta bere jokoa erakutsi ahal izateko. Ba, urduri da unik uste ez, azkenen ikusten da, kantxan mugimendutan urduritasun hori gainetik ezin kenduz da bilela, eta eagoain pixkoat tanto hori indan lasaitzen den eta sakea aprobetxatzen du. Saketik asmatzea beharrezkoa izango da, sake gaiztoa jarri du, bost eta laurdenetik Goiurik gorputzera etorririko sakea jaso, oraingoan ireki, kontrakantxatik bildu. Goiurik Aizanek atzera, ezkerpareta dezenterekin, baina Goiurik ezkerrez eraman. Eta pilota arro paratuta bere buruari baita denbora eman ere, aukerakoa berarentzat, berriz ere atzera, airez. Ibarrolak txapazpira, hankageldian jodu, eta gorago behar zuen, izatekotan ere pilotaka da horrek, zuzenean lurrera bidali baitu, baina abiadura handian datorki honean eta gainera ere etorzen hasia zaionean pilotariari zalan erraza boleaz eta hankageldirik ongi edo behintzat eroso sartzea. Eta kasu honetan ezin izan du, Aizanek harrak nahi bezala jo. Ez, nik uste Aizane azkar da bilela pilotan ez, azkar bukatu nahi du eta azkartasun hortan utxegite gehiago pilatzen nahi dela eta Goiuri sendoxeo ez, berea ongiten, momentura lasaixo jokatuz eta pelota luze ibiliz eta aukera daukenen, aukera garbi daukenen hortxe tantoak inez. Eta nik uste Aizanek buelta eman balin badio partidu egortzeko bide hori barko lukela ez. Azkenen fisikoki oso pilotari indartsue da, badaki partidu gortzen bai eta pixkoa lanan poderioz atera dezakela pixkoa partidu ere bai aurrea ez. Goiuru momentuntan kantxan hobeki ikusten da. Eta hemen kantxan den bigarrenak egin du pauso bat aurrera eta ekarri du pilotaria Alaba atxeden setera, bigarren ez aitak hartu baitu horretarako erabakia eta badator berriz ere Aizanek kantxara eta Aizan ez bigarren aita ere urduri dago, atxeden setetik etorri da Armaietako lehen hilarara eta biak lasaitzen ez da erraza izango, biak lasaitzen ez da erraza izango. Askotan botiloa baita, pilotariak baino gehiago sufritzen duena. Beste tanto bat jokoan, barruan izan da hori doi kontrakantxatik bildu. Zabaletak ez du barruan ikusi Goiurik, baina epaileak eskurik altxa ez duenez. Tantoak jokoan segitu du, normaltasunez eta orain Goiuri kanpoan izan dela etortzera, esatera etorri zaio epaileari azkenean gero zalantzazko horren ostean jotako pilota irekiari esker lortu baitu. 10garrena Aizane Ibarrolak eta hemen tantoak ez ezik sakeak ere garrantzia duenez eta Aizane Goiuriren antzera sakatzaile peto-petoa denez sake hartzeak abantaila handia eman diezaiokelako pilotariari. Eta are gehiago lautardiko partida batean, buruzuruko norgehiagoka batean. Bai, guain ikusko da ez, berak saketik deseroso xamar dabile eta pixkoat horire moldatu beharko luke, baina saketik asmatuko balu berriz partidun sartzeko aukera eukiko luke eta ikusko du ez. Arteragoko sake eta baino luzeago jarri du orain pilota eta piloteo klasikoan dihardute biek. Gaiztotu egin zaio ezkerparetan pilota Aizaneri eta azkenean bueltatzerik ez 16 eta 10.
Eta Goiurik ez dakit zer egingo duen. Pilota horrekin segi, ala beste bat epaileari eskatu, beste baten bila joan da epailearen ingurura, eta gaurko saskian egongo den, gaurko partidarako saskian egongo den 3. pilota ateratzea. Liberatu du Leitzarrak, pilotaren ezaugarrien berri jakin nahi gabe eman dio. Pilota izan Goiuriri, eta pauso bizkorrean badator Leitzarra sake ateratzera. Aizanek botez jokatuko du Lauterditik, luze. Goiurik ere pilota luze erabili du. Aizanek txokoan barrena luze jarri ezkerrez Goiurik jaso. Eta Aizanen entzako aukera ederra orain, bipareta ona da, kontrakantxatik bildu beharko du. Goiurik alaxe bildu du, eta azkenean gero berriz ere, esango nuke pilotara jartzeko ezintasuna izan dela Aizaneri oraintxe ikusi dioguna, ez baita bileroso pilotarako jarreretan, orain Aizaren gana jo du, ez dakit, zeren bila, etako gehiagoren bila antza denez, baina ez da bileroso pilotarekiko jarreretan eta hartu beharreko tarteetan, distantzietan, Aizane. Ez, horre guain ongi moitu do pilota, luze jokatuz pilota eta, bueno, jarriz eta hor ezkerparetan sartuz, baino Goiurire oso sendo da bile, pilota utxein gabe buruz. Oso sendo nik esango nuke momentu honetan, alture ematen diolako pilotari eta, bueno, arazotan da honen denborare bai bere bururi. Eta Izanen berriz, bueno, aukerak ditonen, saiatzen nahi da, baina egia da, momentuz gehiagia asmatu gabe. Ongi erantzun dio, sake luzeari Ibarrola, oraingoan berarentzat aukera, txokoko dejada ona, Goiurik eraman bai, baina pilotak bi bote egin eta gero, eta hor ez dira ohartu, ez bata eta ez bestea, baina azkenean bi bote egin ostean jo duela adierazi du epaileak. Carlos Solak eta ez dakit astelenean Euskal Telebistako Plaza Andreak saioko Lauterdiko partidan izan zuen lesioa, ez ote den orain kezka sortzaile izango, orkatila bihurritu zuen duela 4 egun eta orduan partida bukatu ahal izan zuen Miren Larrarteren aurka, eta orain egin duen keinuagatik ez dakit deserosotasuna ere ez ote datorkion horrexegatik akaso. Bai, orkatilen kejatzen da, ez dakit orkatilen eskun, pixko bat eskuko mine izanen dan ikuste ez, eskun guaintako geixo eta hor golpetxarren bat hartu izan dulako izango dela, eta bai, minkeinun batekin badabile, baina gorra da ere bai, hortxe da, pixko bat asmatuko balure partiun sartzeko aukera eukiko luke, eta bersaketik asmatzen hasten den. Ez da bilen ez Goiuriren gandik oso aparte, berriz ere zutitu dira pilotari biak etenaldiari zegokion denbora tartea amaituta, eta Ibarrolak atxeden setera ez epailearen saskira, epaileak duen piloten kutsara jotzea erabaki du, eta beste material bat ekarri, eta pilota honekin 11. zenbat garren arte egin dezakeen hemendik aitzina Aizane Ibarrolak pauso motelean dator aurrera, pilotari punpa eragin, baina honek ez du 3. kuadroaren arrastoa gainditu 18 eta 11 eta beste opari bat Aizanek Goiuriri oraintxe egin berri diona. Bai, konfiantza gabe hortxe dabilez, okerren saketik eta horrek eragina handia dauke Lauterdin, ez? Azkenen zabakarrik saketik mine ikendun edo ez, baizik eta hor utxe egiten nahi dela, ez? Falta inez dabile eta horrekin Goiurintza tantoa eta gaina saketan ezin asmatuz, eta nik uste momentu honetan alde hori saketan nabaritzen dela eta markagaiunde aldea hortxe daola, ez? Eta saketik eta jokoan ere asmatu ezin izateak ez dakit ez dion eragin negatiboki partidatik ateratzen hasia badelako, orain ere azkarregi edo azkarxe jokatu du. Izan duen lehendabiziko aukeran dejada jotzea erabaki du eta txapazpira joan zaio 19 eta 11 eta berriz ere erabakiak azkarregi zote den hartzen ari izan esango nuke. Bai, presaka dabil, ez? Azkenen
ezin jarriz eta pixkoat deseroso da bilen hortan, Goiuririre aurre nola inezakila dabil, eta, ez da erreixa ez, goera kudeatzea, emeretzita ameikare atzetik dijoalako momentu hontan, eta, ikusiko ez. Oraingoan aukera berarentzat, pilotak ezker paretak eta frontisak bat egiten duten tokian jodu, gunean jodu, baina batak eta besteak ongi hartu diote tamaina pilotalekuaren zokondorri eta azkenean luza jarrita tantoa lortu du Aizan Eibarrolak, 12 eta 19 markagailuan, eta ea bada hemendik aurrera bere buruarekiko konfidantza har dezakeen Aizan Eibarrolak, horixe izango baita behar bada oraingoan egin beharrekoa berriz ere partidara sartzeko eta behar bezala jokatzen segitu ahal izateko. Bai, ongi, tanto hau behintzatin da, pixkoa konfiantza eman behar lioke ez. Jokoan ez da ikusten einbesteko aldeik, pixkoat, bere joku ingo balua izanek eta saketik asmatu hor sartzeko aukera eukiko lukelako, baina nik uste burumakur xamar da hola ez. Nik uste partidue zail ikusten dola, eta buelta emateko beste jarrera bat euki barko luke buruz ez. Sartu eta saiatu behintzat gerra hortan sartzen eta lanan poderioz partidu aurreateatzen. Jokoan denak ere tentsio eta urduritasuna sortuko die, sakeari erantzun dio Zabaletak, oraingoan txokoko dejadarekin kantoa lortu du Aizanek eta hortaz 12-13 ere bilatzea lortu du eta berriz ere Aita Alabarengana ari da hurbiltzen eta beste etenaldi bat eskatzeko garaia ez ote duen esango nuke, Goiuri ere Aitarengana etorri da zintzurra freskatu asmotan eta berak egin du tantoa eta azkenean Zabal eta Tarrek erabaki dute partida geratzea bigarren biderrez eta hemendik aurrera oraindik ere bide apur bat badute aurretik bi pilotariek askotan horixe aipatzen duzue kantxan zabiltzaten noiera partida istea, partidari amaiera ematea izaten dela zaiena, 3 tanto besterik elituzke behar Goiurik, baina horixe zaiena, horixe aldaparen zatirik pikoena. Partidaren amaiera. Nik uste partidue kontrolpen daukela ez, guain pixkoat urbildu zaioa Aizane, baina Aizanenik ez dut ikusten ez, oso konbentzitu egie da, guain tanto pare bat segidean itea lortu dula, eta hortxe lortuko luke ez, bizpairu tanto jarraian inda pixkoat Goiuri urduri jartzea, baina horrena Aizanek berak sinetxi behar do ez, gai dela partidu honei buelta emateko, eta ea jarrera horrekin ateratzen den tantontan. Botilleroak askotan hor psikologo lana ere egin behar izaten du, pilotaria behar baino gehiago eta dagoena baino gehiago amildu ez dadin, baina nik uste Aita ere Alabari horixe sinestarazten ahaleginduko zela eta orain ere presa sumatu diogu. Dejada egitera, jokaldi egitera behar baino dezente azkarrago etorri baita Aizane eta kasu honetan dejada ez zaio behar bezala atera. Eta markagailuan beste tanto bat Goiurirentzat eta 20 baditu eta partida irabaztetik 2 tantora jarri da. Leitzarra. Nik uste oso bideratuta daukela partidu ez, esku hortatik ez dakita izan ezen guztan, keinu desente egiten ditu esku horrekin bultzaka da biela esango nuke azken tantotan, eta Goiuri 2 tanton faltan zai izanen da partidu ez eteatzea ez. Orain ere gutxalak hausi joan da, tanto amaitzera Aizan Eibarrola eta gauzak beharleek ez atera zaizkio ezker zehar dotoreari esker. 14 eta 20 eta ea bere buruarengan izan behar duen konfiantza ere badatorkion partidaren azken txampa honetan Aizaneri, ez dagoelako Goiurirengandik oso urrun, markagailuan behintzat. Ez, azkenen lauterdin denetik pasa daiteke, baina oso garrantzitsu hortako saken asmatzea, ez? Goain konfiantza pixko batekin joaten den, baina nik ez dute esku hortan mine sentitzen dula momentu honetan eta zai izango dela pilotari askatzea, ez? Banakako partidetan hartzen da kolpe txar gehiago binakakoetan, baino hor laguna duzulako eta hemen zeure buruarekin bakarrik eta askotan zeure buruaren kontra ere ari behar duzulako eta kaso kolpe txarren bat edo sartu egingo zitzaion pilotaren batek eragingo zion kezka eta
Eskuko mina Aizaneri eta pilota luze jarrita orain berriz ere tantoa lortu du Sotamanotz saiatu da aldez edo moldez pilotaren hegaldia eteten eta tantoari jarraipena ematen Goiuri, baina Xapazpira joan zaio indarra ere eman diolako pilotari Aizanek berak. Bai, horre nik uste barruntzun guztikin eman diola pilotari ez. Mine emanagatik, saiatzen nahi dela estutzen hortzak estututa jotzen, eta goengoan pilotaka da ona ezkerparetan sartu duna eta tantoa ez. Eta hemen behar bada etxetik norgehiagokari begira Ario Azareten nabarituko duzue, jendearen eta zale zenbaiten burrunba hotxa, gero peinek ekitaldi txiki bat ere egiteko asmoa badute eta horretarako ari dira prestatzen, orain ere bi bote egin ostean jaso duela adierazi du epaileak, hortxe dugu errepikapena eta errepikapenari so egin da, ez dut argi ikusti. Bigarrenean edo lehendabizikoan izan den, egia da akaso ez zuela pilotakadarik errazena izango bista garaian eta ikusmenari dagokionez epaileak, eskuak berak estali izango duelako botelekua eta ikusmena horrexek kenduko ziolako epaileari, baina zalantzazko pilota hau ere aurrez izan den beste bat bezala. Bai, hala da ez, guk errepikapenen ez argi ikusi hor Goiurin gorputzak berak tapatzen zulako bote hori, epaileek altxatu du eta bigarren boten izan dela eman do, orduan izan entzat aukera ez, guentxe esan duna, bizpairu tanto segidan inda partidun pixkanaka sartzeko, naiz eta 22 biden Goiurik bentaja politia izan. Eta gehu ez gaude kantxaren behealdean goialdeko armaiatxo honetan baizik, Euskadi Irratia jarri oiden toki honetan baizik eta hemendik ez da, behar bada behalekurik honena kantxarako, baina aurrean eta gu baino dezente aurrerago eta dezente ikuspegi hobearekin da epailea eta bigarren botean izan dela adierazi badu ongi ikusiko zuen seinale izango zen seguru asko, eta hemen berriz ere beste akats eta opari bat Aizanek Goiuriri eginikoa, sakea labur geratu baita, hiruko arrastoa pasagabe. Bai, berez ongi jendun jokaldi nahi da hogei egina utxeiten ez, sakatzai ona da, ezkerparetan oso ongi sartzen do pilota, baina gaur hasieratik hor sake falta bat indo eta horrek nik uste konfiantza kendu diola, eta opari gehiegi ez, Goiuriri aurre iteko oso utxegite gutxin beharra dao, eta gaur Aizaneko berak ez, in eta galdu nik uste denetik baino Aizanek gehiago indula ez. Azken tanto izan daitekeena jokoan, eta baita azkena izan dena ere. Botearen ostean punpagoran jodu Aizanek, baina ez da txapa gainean izan, eta 22 eta 16ko emaitzarekin gaur 8 uztailaren 12an eguerdiarekin izango den finalerako Goiuri Zabaleta izan da lehendabiziko txartela lortu duena, Maili Barrokalen edo Ainoa Ruiza Infantaren aurkariko da, hori aste arte arratsaldean geratuko da erabakirik lesakan, eta ordurako ere aurkari gogorra sailkatzen denarentzat. Bai, alaxe da ez, azkenen final handi hortan egongo da, gero lesakan jokatuko da beste final erdia, hortxe Maili eta Ainoa aurrez aurre, sari bikainekin 12 final hori jokatzeko, eta aurkari zaie ez, edo zin iristen delare, gaur Goiuri erakutsi dolako, burukin jokatzen duen pilotari dela, patxadan gauz egiten ditonen eta errematen abilezi berezie daukela, orduan, nik uste final handi ikusiko dela 12 lauterdin, eta ea zein den gero iristen dena ez, Maili edo Ainoa. Azkar errepasatuko ditugu partidak utzi dizkigun estatistikak. Aizanek 11 atsegin ditu, aurrena Peinen izalditxoa entzungo dugu. Urtero hemen izaten da ekitalditxo bat, eta horretarako Peinek dute protagonismoa uztailaren 5
Jaiak hasi bezperako eguna izaten baita Peñentzat, gordea erreserbatua eta hemen Peñak badoa zeuren ikur eta guzti kantxara eta orain pilotariei traba egingo diete. Euren ikurrak kantxan jarriko dituztelako. 3. Peña badoa kantxara, 4. ere bai eta haiei darraiela 5., 6. eta 7. bat ere badoaz eta 7 ez ezik 8 ere izango dira azkenerako, beste ikur bat ere ikusten dut, beraz Peña asko gaur hemen kantxan ekitalditxoa egiteko eta hori pilotarien kalterako izango da, hemendi buruzen frontisean berotzen, baina berriz ere barne aldera aldageletara egin du eta azkenean Peñen ikurrak, Peñen banderak aurrean jarri estali eta euren ekitaldiak zer emango duen ikusiko dugu. Polite ez, hemen Peña guztik zuzenen ikustea beraien kartelakin, bai esan oso polite gelditzen da. Eta pozgarrialdi beren hoxe ez, Iruñeko Peñakin batean antolatutako jaialdi solidarioa delako, eta aurten Down sindromean Nafarroko elkarten aldekoa da ez. Eta hor, lautarritatik aurrea ibilidie hor gurekin ez, pilotan jokatzen, eta guain hortxe ez, maiteke hortxe ez, goentxe aur bat hartuta, eta hoxe ez, hortxe denak, Horren berri jatzuenak nik uste gauean edo izango duela dos pilotaren sare sozialetan, Instagram kanalean, eta horren berri argazki sorta polita duzuela uste baitut. Argazkiak ateratzen eta ibili zaretetan nik uste horiek guztiak gero gau partean edo sareratuko ditugula, eta beraz ume gazte naizeldu izan dira hor pilotaz gozatzen, eta hemen lehia zaratago gozatzea ere bada, eta pozgarria izan da arratsaldeko 4:00 aurrera hemen izan den pilota jolasa eta pilota festa. Bai, eta hoxe ez, beti elkarte baten alde ite horrek ere kutsu berezie ematen dio gure San Fermin torneoari, hoxe aldu guztie baiten dulako ez, elkarten bat laguntzeko, eta horrek beti berezi bihurtzen do ez, eta nik uste guain ateratzen den argazkia oso polite dela. Eskertu ez, Iruñeko Peñei gurekin hasieratik harremanetan jarri zielako, eta urtero elkarrekin antolatzen delako lako jaialdi solidario bat, eta urte luzen iraun dezala ez. Aurreko urteetan betekada handiago izan du Labrizar honek, eta aurten ez da, hemen aurreko bi edizioetan bezain beste jende arratsaldeko 6:00 aurrera Espainiako eta Alemaniako futbol selekzioek partida dutelako Europako futbol txapelketan, eta zaleak nik uste selekzioi bultzaka izango direla. Tabernetan beste ordutegi batean izan balitz, seguru asko jende gehiago etorriko zela, baina hemen azkenean beste aldagaien aurka ezin egin daiteke, eta dagoenarekin egin beharko da aurrera. Peñen ekitaldia ere pasada, eta hemendik aurrera berriz ere pilotak eta pilotariek eginduko dute kantxan, baina bigarren partidan sartu aurretik azkar errepasa ditzagun lehendabiziko partidak utzi dizkigun zenbakiak. Aizan Eibarrolak, lehen santan hasi naiz, Aizan Eibarrolak 11 akats egin dituela, horietatik 4 izan dira saketik falta, eta egindako askoz ere gutxiago izan ditu. 7 Bina dejada zazera jota eta iregita, eta beste bat moztuta, eta Goiuri Zabaletak egindako gehiago izan du, eta baita galdutako gutxiago ere 4 akats, 3 huts eta saketiko falta bat, eta egindakoetan Zabalean tanto bat, dejada 2 eta beste bana
moztuta naiz atzera jota. Partidak 39 minutu eta 26 segundo iraundu. Eta azken emaitza 22 eta 16koa izan da. Goiuri Zabaletaren mesedetan eta beraz Goiuri Zabaleta izango da finaleko lehen protagonista. Elkarrizketa seta atondu digute eta binakako partidako lau pilotariak berotzen ari direla. Lauterdikoko irabazlea harrapatu behar izango dugu. Eta gau haien ganagoaz. Denbora asko baino gehiago. Ez dira hemen ingurutik Goiuri eta Aizan, baina esango nuke laster ekarraraziko ditugula errebotean 10. kuadroaren aldamenean jarri dugun elkarrizketa posturaino badatorkigu Goiuri eta beraz laster izango dugu bere sentsazioen berri. Mikrofono berarekin jarraitu gondik eta hona etorri zaigu Goiuri eta beraz elkarrizketa egiteari ere ekingo diot. 22 eta 16 zorionak Goiuri, hasieratik nabaritu zaizue biei finalerako txartela jokoan egonda tentsio berezia, baina azkenean zeuk egin duzu aurrera eta zeuk garaipena lortuta finalerako txartela lortu duzu. Bai, bueno, hasieratik notatu da ez, tentsioa, ni behintzat Aizane kontra denen behintzat beti nahiko lotue edo urduri edo haste naiz. Eta nik uste hori hasieran gertatu zaitela, gero ia erditik aurrea pixko bat lasaitzen joan naizela eta pixko bat atea zaizkitela gauzek, baina bueno, beti bere kontra lotu haste naiz eta zaila izatea partidu ongi hastea. Bera, sakeari tamaina hartu ezin da hasi da eta zeuk horri etekin atera diozu eta saketik ongin hasten hasi zara, baina horretaz konturatu zarenetik aurrera. Hoi da, bueno, hoi zen ez, azkenen hemen Lauterdin asko balio do sakek. Ja, sake hona ukitzaia tanto erdia eta bueno, hoi izan da hasieratik helburue, pues bueno, hoi ez, sakea ona eta gero, bueno, paretea eta atzea botatzea altzena behintzat eta bueno, baina hemen ez da deus erresa eta oso gor jarri dit. Eta piloteoan ere zeu izan zara nagusi, tanto askotan? Bueno, hoi zen ez, helburue, atzen mantentzea eta gero aurren altzenen gutxinez bukatu. Gaur, bueno, beroak inta hoi, kosta da, atzea botatzea nahiko ahul bezala senditzen ditzen. Baina, bueno, atea da eta oso pozik. Datorren astean finala, eguerdiz, beste ordutegi batean, baina aurkaria ere ez da lanak erraz jartzera joango, Maili edo Ainhoa Ruiz Infante izango da aurkaria, baina bietako edozein sailkatzen dela ere lanak izango dituzu. Hoi da, bi oso, bueno, pilotari ezberdinek, baina oso mailan daudenak eta lanak ongin barko bera irabazteko. Oain, prestatzea eta bueno, itxoitea berzein etortzi zaio. Eskuetatik nola amaitu duzu, Goiuri? Ongi, eskuetatik, bolara batekin hor txarra, baina oain ongi gustoa eta hola seitzen duen. Eta azkena, gehitu egingo dizut, ze aurkari nahiago? Ainhoa ala Maili? Bueno, hoi partiuk eskatzen duna, ez? Partiu guztik diferentek izateie, batzutan nahiago da baten kontra eta besten kontra, baina ez da gizoeun hortan zegeratuko den, orduan, bueno, irabazten duna, ongi etorriko da. Eta zeu ere ongi etorriko zara gauzak horrela behintzat. Eskerrik asko eta datorren hasiera arte. Eskerrik asko. Hau esek Goiuriren hitzak eta badator Aizan ere, oraindik arnasari behar bezala buelta eman ezin da, Lauterdiko jokoa beti izaten da, nekagarriago eta bizkorrago eta hori ere nabari zaitu zuri. Aizane hasieratik deseroso ikusi zaitugu, sakeari eta boteari eta pilotalekuaren ezaugarriei tamainarik hartu ezin da, eta horrek atera zaitu. Bereziki azkar partidatik akaso, ezta? Bai, hori da. Hasieran bere pelotarekin ez nintzen komodo sentitzen ez, bote arraro xamarra eta ez nuen gozatzen, baina beno, azkenean ja boteari jarri naiz eta hori nire pilotatera dut eta markagailuari buelta ematen diogu. Itxuratu behintzat egin duzu, amasai egin dizkiozulako. Bai ez, hasiera pixka bat flojoa ez, baina beno, gero ja nire pilotarekin eta nire sakekin ez ditut asko asmatu gaur, baina beno, nire jokoa eginda 16 tantu lortu ditut. Biak ere hasieratik oso urduri ikusi zaituztegu eta nik uste
finalerako txartela jokoan egoteak ere eragina izango zuela partidan. Bai ez, azkenean semifinal bat zen, frontoia ia bete-betea zegoen eta urduriak beti daude ez. Baina beno, hasieran kostatzen zaigu sartzea, baina gero ja partiduan zaudenean sartzen zara eta listo. Eta azken bat egin behar dizut astelenean orkatilarekin gaizki amaitu zenuen bihurrituta nola izan duzu, eragin aldizu gorgo partidarako? Bueno, bukatzean frogak egin nituen eta bakarrik golpea izan zela esan zidaten. Eta gaur, pixka bat bendatuan eukan segurtasun pixka bat izateko ez, eta mairurako preste egoteko eta uste dut ongi egon dela. Beste txapelketa batzuk ere etorriko zaizkizu eta beraz helburu horietara jarri beharko duzu hemendik aurrera, Aizane. Hori da, zerotik hasi eta beste txapelketara aurreko eguna ematen dugun eta txapela etxerara ematen dugun. Hala den, segi beraz, ibilbidean. Eta hau esan da geu bagoaz berriz ere elkarrizketa setetik komentario postura, laster ekingo diote hemen binakako ligaxka faseari dagokion partidari Andre Aldaregiak, Maite Ruiz Belarramendi Mujikak, Maili Barrokalek eta Arne Mendiburuk, eta berriz ere aipatuko dugu Irantzu Etxebesteren partez etorri dela gaur hona Maili Barrokal, eta ark esan dugun bezala Martitzen arratsaldean izango duela partida garrantzitsuagoa, finalerako txartela lehian izango duena lauterdiko torneoaren finalerdia Ainhoa Ruiz Infanteren aurka, baina gaur astearteko hitzordu hori ahaztu eta gaurko partidan zentratuta egongo dela pentsatzen dut. Eta partida honek lehen ere aipatu dugun legez ez du ezer erabakiko lehiari dagokionean eta finalari dagokionean. Pasaden astean Erratzun eta Eulaten jokatu ziren partiden ondoren finalerako bikote protagonista biak erabakita geratu baitziren. Batetik Leire bi izango ditugu, Leire Oskoz eta Leire Galeano, eta bestetik Jera Iturriaga eta Irati Zabala, eta horren bestez nola gaur alara Martitzenean Lesakan. Partida lasaiagoak ikusteko aukera izango dugula pentsatzen dut. Pilotariak ere ez baitatoz, jokoan lehian zeo zer dagoenean bezain lotuteiera, eta horrek ikuskizunari eta lehiari ezpada jolasari on egin diezaiokelako Jera. Nik uste baietz ez, azkenen irabazi beharran tentsiorik entzen bali baduzu ez, jokoan beti ez, profesionalagat ateratzen garen irabazi nahi du ez, baina ez da berdine sailkapen bat jokoan izatea, edo joku hortatik kanpo gelditu izana ez, eta nik uste gaurre lau pilotarik hori jakitun joko bizi-bizie ingo duela eta partidu oso nahi ikusteko osagai asko daudela ez. Eta beste aldagai edo osagai berezi bat ere, Maite Ruiz Belarramendirentzat, gaurko izango baitu azken partida San Fermin torneo batean, eta nafarra izan da eta torneoa zein den jakinda, beti ere bestelako aldarde batekin aterako da kantxara. Gaur behintzat San Ferminen barruan jokatuko duen azkena izango delako. Ez dakitenik oso altu benuk esanen ez, egie da esantzula ez, aurten zeukela azken denboraldi eta hortan nahi dela, baina oso ongi jokatzen nahi da, nik uste berare ongi ikusten dela, eta batez ez parezizki bate guztik itxiko ez, ikusiko da zer gertatzen den, egie da hola esantzula, baina denboak esanen do ez. Ziriga jarraitu beharko duzu beraz, berak galtza zuriak jantzita kantxan denbora luzeagoz jarrai dezan, pilota zalea nik uste gustura izango dela bere jokoarekin, orain ere sasoi puntu honean baita naiz eta veteranotasuna eta eskarmentua izan baduen Maite Ruiz Belarramendi Mujikak, eta guri begira ibili zaizkigu, ondo berotuta dira lau pilotariak eta beraz laster ekingo diote partidari, eta geuk ere gune batetik bestera egingo dugu mikrofonotik ahotskora neuren aurkezpena. Epailea behika dutenean hain zuzen ere. Bai, epaien zain daude momentu honetan, ikuste beroketa lanak inda daudela, eta epaia agertzen zaien eta partidu aurrea eramaten duen ez. Ikuste, bero da hola gainea, eta gaur asko berotutare igual nekea pilatu daitekela hori ez. Bi pilotaka da jotaia
izerdi patxetan astentzalako, ez? Alaxe da bai, gaur bero dago, kanpoan ez ezik, baita Labrit pilotalekuaren barruan ere, eta beraz, lehen bailen aste hobe, baina gaur ez ezik datorren astean ere nik uste aste guztian zeharreko beroa hemen izango dugula, gaur gauean hasiko da gizonezkoen pilota feria, eta hemendik aurrera goiz eta arratsalde egunero izango dira partidak, eta igandetik aurrera, igandetik larun batera baita gauez ere, eta beraz Iruna jaialdi egunero baldin badira, eta festa eta udasasoia dela kontuan hartuta, hemen bero sapalatza izango dugu gaur zortzi ere, baina beroaren aurka egiteko nola edo ala etorriko gara gu geu ere prest, epailea Carlos Sola etorri zaie lau pilotariei, eta beraz instant batetik bestera egingo dute Andreak, Maitek, Magik eta Anek pilota zalearen aurreko aurkezpena. Txapa gora epaileak eta kolore gorria agertu duenez, Andre Aldaregiak emango dio partidari hasiera. Lehiari dagokiona, baina zurruntasunetik kanpokoa, eta beraz horrek ikuskizunari on egiten dion, naiz eta gaur ere beroa aurkari izango duten lau pilotariek. Bai, beroa nabari da, ez? Baina, bueno, fisikoki oso ongi prestatuta dauden lau pilotari die sasoiko, eta, bueno, nik uste ikuskizun polite eskainiko diutela gaurkoan. Aldaregia mugika batetik, Barrokal Mendiburu bestetik, oraintxe pasadio Irribarre polit batekin pilota Anek Andreari, eta badoa Latasarra, 30 urteko Latasarra sake ateratzera, lagun 50 urteko Maite Ruiz Belarramendi mugika dauka, eta aurkariak adinkideak dira, eta gorriak baino gazteagoak, 18 urteko Maili Barrokal Bergararra, eta Ane Mendiburu Uartearra. Hasi da partida, eta orain arte atzelariak protagonista bien tartera bildu du pilotalen Maili Barrokalek, baina orain arte Andrea eta Maili ikusle soil izan dira, orain txello du bere lehendabizikoa. Andreak piloteoan, eta berriz ere atzelarientzako txanda. 3 terditik luze, Ane Mendiburu besoa luza egin da, 5 terditik eraman, eta Barrokali sartzeko aukera orokitatu. Mujikak botearen ostean jokatuko du, Andreak bien tartera, Ane sartuko da ezkerrez, 3 eta 4 denetik jaso, Andreak beste aukera garbi bat, kantxaren erdialdean bertan utzi du, oraingoan ireki, atzera pauso pare bat eman behar Magik, baina pilota bildu izan du. Azkenerako Magik ezanek jokatu du, botearen ostean pilota luze ipini da, eta oraingoan Mailerentzat aukera bitarditik moztu, bien tartera. Maite geraman, Magik sartzerik ez, eta beraz, Aneri jotzeko aukera utzi dio Zabalera, kontra kantxatik bildu. Andreak, badator berriz ere kantxara, Alik eta Arinen, Andrea boleaz defentsarako eraman, eta geiztotu Maitek, beste bolea bat, Eulatearren entzat orain erasora pasada, Magik atzeratu, bildu eta gainera ere etorri zaio Maiteri, baina hau ere gainean izan da, Zabalera indarrez. Magik eta gainera zetorkiona, sotamanoz, aldez edo moldez alegindu da, gainetik kentzen Andrea, baina ezin izan du, bat eta huts eta tanto luzea izan da, minutu eta 49 segundokoa, baina partidan sartzeko ona, inondik inora ere. Bai, tanto bezalakoa partidu luze joanen da, ez? Oso pilotaka da, onak eta asko eman dituelako tanto ontan zehar.
eta bueno, urdinek igual erasoan gehiago gorrik defentsa lanen bikain, batez ere Maite bolea horrekin, eta azkenik Zabalen luze jota Maik tanto ona. Baina, emankizunetan zehar, hainbatetan aipatu izan duguna, berretsi du Maitek bolea defentsarako ez ezik erasorako ere baliatzen ondo daki Laiakin, eta hor ikusi duenean lotxarik eta beldurrik gabe sartu da, erasora bolea erabilita. Azkenen horri bilizen okerxio sorbaldakin ez, sorbaldako minekin eta bolea nahi bezala ezin sartuz, baina azken aldin rekuperatuta da eta hori nabaritzen da ez du bakarrik defentsarako erabiltzen, erasorako erabiltzen do, eta bolea horrekin mina hundi egiten do. Maik pilota zaila ipini dio Andreari, Andreak saieska atzeraka etorri da bildu du, baina bildu ez ezik gaiztotu ere egin zaio Mendibururi, eta azken unera arte itxarotearren hainbeste gaiztotu zaio ezin izan baitu jaso. Mendiburuk eta gauzak horrela bigarren tanto partidako bigarren tanto Aldaregiaren eta Mujikaren markagailura joan da, eta banako berdinketa dugu markagailuan jera. Ongi baztertutako pilota izan da, ezker pareten itxatxi zaiona Aneri eta tantona gorrin eskutik, momentu honetan bana eta pare. Eta pilota zalea bero dago eta pilota gozez, nabari denez, Zorroka baita biltza bertara etorritako zale zenbait, Zabalean dejada ona Maitek, eta honek nik uste aurreko pilotaka da ark baino txalo gehiago merezizuela. Eta zaleak ez duela jakin izan behar bezala estimatzen, ederra izan da dejada. Nik uste denak harrapatu txola ez usten ez, aurkarik jendea eta dena ez, dejada bikaina izan da hor Zabalen induna matematikoa, asko, eta nik uste du dejada hori iten, baino lako prezisioak inindaba zoragarri izan da ez. Ez dintziteken zehatza gautzi eta benetan esan bezala bikaina izan da. Zinez izan ere, zinez ederra izan ere, beste tanto jokoan, 2 eta 1 aurretik Aldaregia eta Ruze Larramendi Mujika markagailuan. Zer eskaintzen digun tanto honek. Botearen ostean jo du honek eta pilota atzeratu du. Maitek jaso, Maik jokoko dejada ona. Eta azkenean biak ere pilotatik gertu izan arren ez dire iritsi. Dejada ero batera. Oso ongi indako dejada, Maikiren hau ere. Aurreko ona bazen Maiten hau ere bai ez, bik ez usten errapatutxo bik joan die, baina ongi botatako dejada izan da, eta tanto ona Maien eskutik. Bina markagailuan momentuz lau tantoetako 2 joan dira bikote bakoitzaren markagailura, eta ea bada. Binako berdinketa hau ze bikoteren aldera hausten den, sake gaiztoa jarri du hor, gainera ere egin dio botea Maiteri, eta behar bezala ez da jarri pilotarako, eta azkenean ez du eraman. Ez hor azpitik ez, nik uste Maik azpitik atea dula sake hori, eta bizkoak gorputza etorri zaiola Maitei, eta horre egin dula gaine etorri zaion hortan besoalenagi botata, txapa azpira joan zaiola. Beste sake bat, Maiki Barrokalek, oraingoa laburrago baina gorputzera, eta gaizto bideratua, ura ere, anekatzera, botearen ostean joko du Maite Mujikak, luze. Anek lauzka ospauzu aurrera egin eta bien tartera bildu. Andreak sartzerik ez eta Zabalera. Anek moztu. Andreak ireki, Barrokalek moztu, botearen ostean joko du Mendiburuk, txokoko dejada ona. Eta azkenean Andreak ezin eraman, 4 eta 2. Eta ere dejada oso ona izan da. Anek jo duen azken daude. Ongi hasi die urdinek ez, dejada ez da mine egiten, eta aurreko jokortan bixi, eta hoxe ez, azkenen hasiera ona eta polite ez, dejadaz denak asmatzen, eta horrekoa beti jendo berezie. Lau eta 2, sakera dator, Maiki Barrokal. Botearen ostean saken luzea jarri du. 7 eta 4 denetik Maitek nola edo ala gainean jarri. Zabalean dejada ona, Andrea iritsi egin da. Atzeraka etorri behar Maitek, baina jaso. Eta gero
Magik Zafraldia atzera. Maite Geraman ezkerrez. Anek atzera. Botearen ostean. Maite jaso irutarritik berriz ere luze pilota Inarrosi. Mendiburuk. Sakea jaso. Maitek eta beste pilotaka da. Latz bat. Zabalera Maitek. Arrokaldek zehaztasun handiarekin moztu. Eta gero Andreak eramaterik ez. Osteta bi. Ongi jaitsi du pilota hor Maiek. Bai, oso ongi etxido ez. Bitxite abiriki pilota hori, izango nuke eskutiko oso ongi ateratzen zaiola pilota eta ongi dela mugitzen ez. Bizitasun haundikin eta hor momentuz bine egiten. Eta bizitasun hori aurrerako izango badu, hemendik aurrera ere izango badu nik uste etxetik. Aino Arruiztu Infanterne izango dela begira, sakearekin aurkarian astera joan da oraingoan. Zabalera atera baitu eta denak ez ustean harrapatu baititu eta gero Tejadarekin tanto amaitzen saiatu da, baina Maite ere ernez zegoen. Botearen ostean jokatuko du Maite, moztu. Amain hartu dio boteari, Magik eta ongi jo du. Maite katzera, Mendiburuk lauterditik eraman. Maite sartu da berriz ere azken unean ezkerrez. Jo behar izan du. Txokoan Tejada. Anek, Andrea Kaltxa, Magik moztu. Maitek jaso, eta berriz ere aneretzat aukera. Zabalean Tejada egiteko aukera, etzen txarra, gaine txapazira joan zaio. Bai, askotan iten duen jokaldi da hor Zabalen Tejada hori bilatu. Aurrekoa Tejada ongi ate zaio, baina goengoan ez, txapazpira joan zaio. Baina, bueno, nik uste ongi bilatutako jokaldi ere bazela, pixkoat jokue aldatzeko, eta, bueno, goengoan txapazpira joan bazaio ere. Andreanen sakea izango da hurrengoa. Maiterekin solastu. Eta badator, sake ateratzera, herriz ere, 30 urteko Latasarra. Ane Geraman. Maitek Zabalera. Magik, lauzpa osko usuatzera egin behar izan ditu, baina ederki bildu du ezkerparetaren ingurura. Ane gazeratu. Maitek ere luze paratu. Andrea sartuko da orain. Magik auzerako atzera, boleaz. Maitek Eraman bai, baina Eraman nahi izango zuen, baina txapara joan zaio azkenean. Eta beste tonto bat. 6. urdinentzat. Ez dau utxasko, akatxasko pilatzeko Maite Ruiz de Larramendi, baina gaurkoan oraintxe pilatu duen da izikoa. Baina seguru gaizaki ez dakit. Hori ezuten gaurko bakarra izango, gian gehiegi esatea izango da. Baina ziur naiz gaur ere akatx gutxi egingo duela. Partidan zehar Maitek, beste tanto bat dago jokoan, ikusten ariko zaretzen legez. Han esartuko da jokoan, atzera. Maitek osteta lauren ez Eraman, eta Arrokali jokorako eta jokaldirako aukera eman. Bien tartera bildu, Andreak jaso, eta gero hankageldian biparetaren efektua ematen ere hasi zaio pilotari, baina beko koltsoira txapazira joan zaio ahalegina. Bai, nik uste hor biparetan nahizula ez, eskun ez dula ongi sartu eta aldatu nahizula ez, Tejada nik uste zalantzain dola Tejada egin biparetain, eta azken momentun bipareta egiten saiatu dela eta txapazpira joan zaiola. Lau eta 6 markagailuan. Sakera dator. Andre Aldaregia sake gaiztoa eta azkenean Anek ezin eraman. Ongi baztertutako sakea ez, horre ezkerparetan jarri dona, Anek goiko posture hortatik bueno, saiatu da eramaten, baina goingoan ezin izan.
Bai, oso polite ez, hor aurrena Maite Zabalera atera do, hor Maiteko oso pilota zai eraman do, eta gero aukerako pilota, Andre ongi engainatuz Zabalen dejada polite inez. Eta Maili oso fresko da ongi ikusten da, ez da nik uste partidu haure ongi etorreko zaiola Lesakako partiduri behide, konfiantza hartzeko, eta berriz ekantxan sentitzeko, ez? Azkenen, binakako txapelketatik, San Fermin txapelketatik kanpo geldituta eta lauterrekoa jokatuta, aurreko partiduik jokatu gabe eotekin, gaurkoa ongi etorreko zaio kantxara iteko. Bai, ongindako bi pareta izan da ez, jokaldi hori Andreak ongiten du, baina ongengoan txapara joan zaio, eta pixkanaka aldetxoa markagailun urdinen alde. Bai, oso ongi jarritako pilota izan da, ez? Eta Maitengan zer esan, ez? Nik uste dena esan nadola, baina dauken meritu ere bai, ez? Gaur hemen goizeko 11:00 hemen zeon antolakuntzako gauz guztik jartzen. Segundua gelditu gabere egun guztie prestaketatan ibili da, gero, lauterditako etorri die Down sindromea duen aurrek, oikin ere pilotan ibili da, eta justu hartun tarte bakarra takoak jartzeko izan da, ez? Talare hemen, kantxaratea, berorrekin eta guainik olako gerra ematea, zer esan, ez? Azkenen ikaragarri dela, eta nik uste pilota mundu nolakoik ez du lezautuko, ez? Beste ezaugarri asko ditun pilotarik bai, baina Maitean ikuste zai izango dela bilatzea. Gara izaten neure mikrofonoarekin eta beraz tarte batez neure ahotsik atzizaizuen iritsiko etxera 9:06 bien bitartean hemen bigarren partida honek jokoan jarraitzen du eta beste tanto bat lortu dute Mailik eta Anek. Barrok aldator sakera. Sake gaiztoa jarri dio. Eulatearrak ongi jaso du. Aukerakoa Bergararrentzat, atzera. Atzeraka etorri behar Gibelka. Maitek baina ongi jaso eta Mailiri sartzeko aukera kendu gainera. Neri pilota asko baztertu dio eta
Zazpigarrena lortu dute, Aldaregiak eta biek. Bai, pilota asko baztertzen nahi da Maite ez, azkenen, hortxe dabil pilota asko luzatzen eta asko baztertzen, da momentuz mine egiten ez, pilota hor jarrita. Indituen tantoak hor lortutakoak izan die, eta hasieran ematen zu markagailu pixkoa taldetxoa hartuta zebilela bikote urdine, baina guain berriz, ez, azkenen zazpi eta behatzi eta sake onanderan eskutik. Beste tanto bat jokoan eta Jerak esan duen bezala zazpi eta bederatziko emaitza markagailuan. Iatzelariak protagonista uneotan. Barrokal sartuko da berriz ere jokoan. Jaitsi, baina txapazpita joan zaio. Etzen txarra, Magik zuen asmoa, baina azkenean zu behar bezala gauzatu. Egin gura zuen jokaldia. Bai, eskun nik uste zaiola behar bezala sartu eta horri pixkoa jesten hasi denen, pilota jesten hasi denen, txapazpira joan zaiola. Eta berriz ere, tanto bakarrera jarri dira. Andrea eta Maite eta partidan bete-betean sartuta dira. Beste mikrofono bat ere atondu dute. Alik eta azkarren eta ea bada. Batarekin edo bestearekin. Aurrera jarraitzerik izaten dugun. Pilota zaila jaso du, Magik beste aukerako bat izango du. Zabalera. Maitek jaso. Eta berriz ere berarentzat aukera. Bien tartera, hiru tertutik eraman, Mendiburu, Andrea Gatzera. Goldea Zanek jaso. Ormabikoa, Antxaren erdialdera, irroten zaio Maiteri eta Magik bildu, Zabalean jokaldia. Maitek eta gerogan konturatzerako pilotatik oso gertu zen Andrea eta gainera etortzen ere hasia zitzaion eta azkenean berak nahi bezala jotzerik ez dira. Bai, hor pixkat ezakit kanpoalde egin duen botea edo jarrita zeola ematen zuen Andrea, baina azken momentun barrurako keinu hori indio eta gaizki jo do, ez? Eta berriz ere Magik eta Anek tanto eta hamar badituzte eta lehendabiziko aldiz partida orain txetetea erabaki dute Andreak eta Maitek lehendabiziko aldiz. Eta hutsi izan da partidak izan duen lehendabiziko eten aldia luze doa partidari hasia eman zaionetik 21 minutu besterik ez badira ere gogorra doa jera. Bai, nik uste hasiera gorra ez, beroa lau pilotarik maila honen eta bete-beteko partidue, eta gortuko dena ez, guainik 10-8 joaztelako markagailun eta 22 bide luzea gelditzen delako, eta partidue gortu hileikelako ez, lau pilotari sendo kantxan ikusita normala izango litzeke guainik eta gehiago gortzea. Zuzendu ditugu, akatxe guztiak eta berriz ere neure hotxa etxetik entzuteko moduan omen zarete antza. Beste tanto bat jokoan, ongi jaitsi du pilota Magik eta berbertan bazen ere, azkenean altxatzeko denborarik ez dio eman Maiteri, kokatuta bazegoen ere. Bai, nik uste horre zerbait gehiago ikia joan dela pilotari ez, azpitik nik uste moztea joan dela eta ez zaiola eskun behar bezala sartu. Bozkuta egindako bigarren tantoa izan da. Urdinen 11. amaierentzat eta berriz ere Bergararra badator sake ateratzera etorri dago esan da sake ateratzera. Maitek bueltatu. Golea ona Magik, Andreak eraman eta honek ere jokaldiarekin erantzun gura izan dio Bergarakoaren jokaldiari.
Hane aurreraino etorri da eta gero pilota atzera ezin hobeto astindu du eta boleaz ezin. Pilotaren negaldia behar zen legezeten Maitek. Bai, arraro izan da ez, oso ongi sartzen da normalen eskue bolea hori gainera erasora pasatzeko, eta goengoan bai, goengoan etxegitea Maiten eskutik. 12-8 biakatx ditu Maite gaurko partida, baina aipatu dugu partidaren hasieran ez dakit entzungo zenuten ala ez, baina oso atzelari segurua da Maite eta oso pilota gutxi utziko du normalean eraman gabe eta hau ere ez da bat ere ohikoa Maiteren jokoan eta ez da bere pilotari ezaugarrietan ere. Beste tanto bat jokoan da, Andrea jaitsi, Magi geraman pilota gaizto zifoak nion pilota eta horrengoan Maiteren zataukera moztu, botearen ostean txost egin dio pilota ganeri baina jaso, Andreak atzera, pauso pare bat edo hiru egin beharratzera Magik baina jaso, Maiteren bolea, punpagoraz jo du gero, Barrokalek, Maitek atzera punpagoraz, baita nere baina azkenean pilotaren kokagune zehatza ez zuen begien aurrean izango galduta baizik atzera datorrelarik ez baita jotzeko jarrerarik onena eta azkenean gauza batzuk zirela eta besteak zirela behar bezala punpagoran eramaterik ezanek. Bai, bazeuken denboan ikuste atzea xio joateko ez, horre aurrea xio jarrita botibolea saiatu da, baina bazeuken denboa bizkoat atzago jartzeko eta horre resago izango zuen eramateko. 9-12 eta berriz ere Andrearentzat eta Maiterentzat tantoa eta tanto ez ezik baita Andrearentzat sakea ere. Beste tantoa jokoan orain artean aurrelari biak ikusle soil eta beste pilotaka da batez bederen alaxe jarraituko dute. Maitek jaitxetxoz egin dio pilotakan eri bertantzen, baina azkenean halakoetan prestatuta egon dadin pausoren bat edo beste aurrera egin beharra izaten da eta azkenean hartu duen efektuak berak ez ustean harrapatu duera bat Hane, naiz eta bertan egon eta pilota jotzeko berez gertu izan eta prest izan. Bai, horre elkar ulertu ezinik gelditu die ez, nik uste biek zuela pilotari eramateko aukera, baina, bueno, elkarri behide gelditu dien hortan, tantoa gorrintzat. Eta tanto bira jarri dira, aurkarien gandik, Andrea eta Maite eta berriz ere partidara badatoz, markagailuan gainera ere esan bezala eta markagailuak berak erakusten duenez, etorri zaizkie eta partida oraindik ere zabal-zabalik dago, naiz eta erdiak Magik eta Hanek beteak kumplituak izan. Magi sartuko da jokoan, bien tartea Bildu. Maitek jaso, Hanek ezkerrez. Eraman gero berriz ere Maite sartu da, zabal aldera. Magik jaitsi, Andrea gatzera eta berriz ere botearen ostean jokatuko duenek. Ireki eta etzen bat ere erraza. Jarrera hartan, postura hartan jotzea, eman egin dio. Baina Zabaleko txapan egin du punta pilota horrek. Entzuna izan dugunagatik eta alaxe adierazitu baita Carlos epaileak ere. Eskua jasota eta 11garrena. Ba, eskerrak txapan izan denez, gorrik txarra zijoalakoan utzi due, begi honak kasu honetan, baina justu-justunez. Ikuste kanporago espero zuela eta bete-beten txapari eman dioanek. Halakoetan efektua nahasgarri ere gertadakieken ez, normalean sartzea izaten da. Hartu behar den autua, baina azkenean pilotari pasatzen utzi diote nola Andreak ala Maitek eta doi jaso dute saria txapa hotxari esker. Eta berriz ere esango dugu, oraintxe aipatu berri dudana partida zabal-zabalik, tanto bakarrera dira elkarren gandik bikote biak eta dena erabaki gabe dago oraindik. Andreak ireki, boleaz Magik eraman, etzen bat ere erraza, oraingoan Latasarraren zataukera, moztu eta azkenean Hanek abiadura bizian eta zehaztasun handiarekin zijoan pilota hori eramateko ez zer egiterik ez.
saiatu da, aurrera etorri eta pilota jo du, baina ez behar bezala eta ez txapa gainean izan zedin bezain besteko indarrarekin. Bai, grazia haundikin moztutako pilota izan da ez, txapan gainen moztutakoa eta abiadura haundikin. Eta oso ona Andreak lortu duen tantoa. Hala lortu duen lehendabizikoa izan da, Andreak eta berriz ere 12ko berdinketa usteko asmoarekin ekin diote jokatzeari. Lanean ditugun bibikotek. Maitek Zabalera atzeraka etorri da Maili, bere tokitik irten du. Bere tokitik irten behar izan du Bergararrak pilota jasotzeko eta gero Maitek aurreko oskan geratu den zuloa aprobetxatu nahi, baina hori estaltzeko Ernez zegoen behartzen tokian Ane Mendiburu berriz ere jaitsi Andreak Anek eraman atzera orain honetan Bizpairu pauso atzera egin, baina iruterditik ongi jaso eta Andreari sartzeko aukera kendu Anek atzera pilota luzera bilita Maitek, Anek eraman ezkerrez sartuko da berriz ere pilotari veteranoa, eulatear veteranoa, bien tartera luze Mailik, bertan da Maite eta joko erabat aldatu du pilota moztuta, Zabalera berriz ere kontrakantxaren ingurutik bildu eta oraingoan Anerentzat aukera, txokoko dejada ona Maite iritsi eta beste dejada batekin erantzun dio jokaldi horri, Andreak eraman eta gero Maili aurretik atzera, bere buruari bira guztia eman da eta hor nik uste dejada egiten hasi dela, baina erori egin zaiola Ane Mendibururi eta partida honetan lehendabiziko aldiz, 13 eta 12ko emaitzarekin aurretik jarri dira Andrea eta Maite markagailuan, atzetik joan eta aurrea hartu ahal izan eta gero. Bai, oain ikusi da tanto oso nahi jokatu dula bikote urdinek ez, baina ze maila ematen duen defentsa lanen bikote gorrik ez. Maite hor aurren oso pilota zaiera mate iritsi da, kontrara esan dejadainez. Eta azkeneko hortan Aneke berake dejadain nahi izan du eta ez zaio atera. Eta azkenean, non eta lurrean geratu zaio. Beste tanto bat jokoan, pilota zaila jaso du Mailik eta azkenean besobiak atzerantz bota ditu Andreak. Maiteri jotzeko tokia uztearren, baina azkenean behar bezala jozerik ez du izan, laguna ere bertan zuelako besteak beste. Eta azkenean jokaldi alegin erabat bortxatu hori txapazira joan zaio Maiteri. Bai, hor berez Zabalen saiatu da ez, tanto egiten, baina nik uste pixkoat presakantxen bota diola beso hori eta esku hori luzatu dula eta orduan txapazpira joan zaiola. Egoera, ez zen inondik inora, honena eta azkenean behar zen legez ezin izan du jo. Beste tanto bat jokoan, 13ko berdinketa, berriz ere bikote biak markagailuan pare-parean eta ea bada, zein jartzen den 14. tantoarekin markagailuan aurretik. Maili sartuko da jokoan, moztu eta pilotari abiadura bizia txartatu, oraingoan bolea, hau ere abiadurarekin Maitek ireki, Mailik bildu, berriz ere bere toki hartu du eta azkenean hor jaisten hasi da. Andrea ez dakit zehazki jaisten edo jokaldia egiten, dejada egiten hasi izango zen, baina aukera bat hartu edo beste hartu txapazira joan zaio. Bai, bazen zuloa, hor bikote urdine erdi, biek nahiko Zabalen zaudela batxokoan zulo hori ikusi doa Andrea, baina nik uste berak nahi baino berago ez, ate zaiola jokaldi hori, naiz eta, ideia ona izan. Mailiri pasadio pilota, Maite Ruiz de Larramendik eta badator. Bergararra, sake ateratzera, sake geizko jarri du, Maitek eraman. Baina bolea kentzerik ez, Mailiri, bolea ona, Andreak eraman, beste bolea bat Mailik, hortxe goxo. Lagan nahi izan du kantxaren erdian, baina txapazpian geratu zaio azkenerako, abiadura batterei ez dio eman hortxe lasai pausatu nahi izan duelako, baina apurtxo bat gorago behar zuen horrek. Bai, aurreneko boleakin behartu du ez, hor bortxatu du Andrea eta ezkerrakin, eraman bakarrekin du, eta beste aukera bat etorri zaio boleaz tantoa amaitzeko, baina guengoan eskun sartu gabe. Eta hautsi izan da neure kontuen arabera, Mailik egin duen lehendabiziko kalea, lehendabiziko hanka sartzea, beraz horrek eragusten ari du
horrek erakusten digu, gaurkoan ere zintzo eta akatsik egin barik ari dela lanean. Eta berriz ere, bigarrenez, partida honetan bigarren aldiz, aurretik jartzea lortu dute gorriek, pilota moztu egin du Maitek, eta moztu ez ezik gaizto ere jarri dio Mairi, eta azkenean eramaterik ez, Bergarakoak. 15-14 eta berriz ere, Andreak berreskuratu ahal izan du sakea. Bai, eta pare-paren ez, 15-14 bikote gorri aurretik momentu honetan, baina partidu iriki ikusten da, eta bueno, ikusten dare gorra dila ez, atxeden asko hartu gabere haidie pilotan, atxeden bat ustet hartu duela momentuz, eta bero honekin mana harituko du hemendik aurrea nekeare. Horixe esango nuke, orain arte, behin baino ez direla etorri, atxeden lekura eta 34 minutu eta laurden badira ere partidari hasiera eman zaionetik. Partida gogorra doa eta pilotak da askoko tanto ugari. Ikusten ari gara eta beraz horrek nekeari dagokionez behintzat ez die batere lagunduko lau pilotariei. Lehendabiziko partidako protagonistek ere aipatu dute, bero handia egiten duela eta beroak ere laguntzarik batere ez die emango, baina Geralen zeuk aipatu duzu, fisikoki ederto prestatuteko pilotariak zaretela eta direla kantxan uneotan jokoan ikusten ari garen lau hauek eta horri behintzat ez diote aitzakiarik jarriko beroari. Oraingoan dejada egiten hasi da Maili, baina txapazpira joan zaio eta esango nuke jokaldi ahalegin hori nekearen gatikoa izan dela, tanto gogorra zio halako. Aurreko pilotak da oso ona izan da, ez? Hemen Zabalen luze jarri duen hori oso ona izan da, baina gero egia da aukerako aukidunen deja daiten hasita ez dula asmatu, ez? Eta partidan lehendabiziko zartu dute, tanto biko zuloa. Markagailuan Andreak eta Aitek eta berriz ere jarri du beste tanto bat abian. Latasarrak, Anek ederki erantzun dio sakeari. Aitek lauterditik jo. Eta pilota atzeratu. Anek Zabalera. Andreak moztu. Mailik bien tartera luze. Aitek eraman eta atzera. Eta Mendiburuk ere bai. Han esartuko da jokoan, lauterditik luze. Ezker paretatik nola edo ala pilota hori. Atera eta gero, txokoan barrena luze. Mailik ere oraingoan berari. Etorri zaio aukera polita moztu. Maitek eraman eta Zabaleratu. Eta gero Anek atzeratu, Andrea sartuko da jokoan, moztu. Bai, hasieran sartu da Maili esan jera. Bai, partidu hasieran esan dula ez, jokoan ez zerrezuela eta lasaixi ibiliko ziela, baina menin horrek ez du partidu galdu nahi ez, ikusten da laueke serio dabiltzela, eta 22. tanto hori eskuratu nahi duela ez, eta ikusten da gogortasunen, partidun gogortasunen. Eta ala behar du pilotaria horrexegatik baita besteak beste profesional, kantxara edozein tokitara, edozein pilotalekutara ateratzen zaretenean duzuen onena, ematera joan oitzarete eta gaur ere hori nabaritzen ari zaie lau pilotariei inork ez du galdu nahi, gainera pilotalekua ere Iruñeko Labrit berezia izango da hemen jokatzea eta are gehiago jai handi batzuen atarian, San Ferminen bezperan. Bai, hala da ez, azkenen beti Labriten jokatzea eta gaurko egunekin zesanik ez, olako jai baten baitan eta jendeare hurbilduta, pues bai ez, gustora jokatzen da eta bueno, lau pilotarik duen guzti ematen momentu honetan. Iparetarekin lortu du tantoa. Iparetarekin lortu du tantoa azkenean. Maitek jokoan astu zalea dela behin baino gehiagotan aipatu dugu geure erretransmisioetan, geure emanaldietan eta orain Iparetarako aukera ikusi bezain pronto ez du zalantzarik egin. Jokaldia egiteko. Ez uste errapatu pixkoa Maili ez, nik uste Bipareta botatzeko, bueno, ikusten zula ez, botatzezakela Maite Bipareta hori, baina nahiko motzatea zaio, eta gero, bueno, defentsa lana zaildu zaio ez. Eta apurka hasi dira, 22 gerturatzen, Andrea eta Maite ez dira, aparte, 22-garrenetik. Barrogal eta Mendiburu, baina este tanto hiladatxo bat beharko lukete.
Partida berdintzeko ongi moztu du Maiek eta azkenean Maitek jasotzerik ez, 15 eta 17. Bai, oso ongi etxitako pilota bixi-bixi, txapa gainek utzita eta oso tantona Maien eskutik. Eta aipagarria ere bada, pilota berarekin ari direla oraindik bikote bietako inork ez duelako aldatu. Eta apurka hau ere pilotakadak jotzearen ondorioz eta partidaren iraupenaren beraren poderioz ari da. Zertxo baitigatzen eta garraztia galtzen. Bai, ala de belki ez, hasieratik pilota hau hartu du eta lauek pilota honekin haidie jokatzen, gustokoa izanen du euskun ongi sartzen zaioan pilota izanen da, baina egia da, bizitasun gehixio nahiko balue saskin bilatu dezakeala ez. Eta behar bada Mairen joko tasunak zeintzuk diren kontuan hartuta agian bikote gaztenak pilota biziago bat hartu nahi izango du amaierarako, baina hori oraindik ez kutuan dute gordeta. Bai, Maieri komeniko litzaioke ez, nik uste bizitasun gehixio duen pilota bat, saketik hasita hemen zazpin gurun jarri dezakelako pilota hori, eta gero errematerako ere bizitasun gehixio duen pilotakin mamin gehiago egiten dulako. Eta gainera, kontuan hartuta, 4 egun baino gutxiago, honen buruan beste partida garrantzitsu bat izango duela, baina orain partida hasia izin esan dugun legez partida honetara egongo da, eta partida honekiko lanak amaituta. Hasiko da Martizenekoan pentsatzen, oraingoan txokoan pilota utzi du Maiek, eta 16garrena lortu bezain pronto. Atxeden setera etorri da Bergararra, zintzurra freskatzera, eta ari Andreak eta Maitek jarraitu diote, eta partidako bigarreneten aldi askatu dute. Berrezpa naiz, korriz ari diren Andreak eta Maitek. Eta une aproposa geratzeko, partida luzea eta gogorra doalako, honezkero une batetik bestera beteko dira partida hasi den ezkeroztik 40 minutu, eta 40 minutu iraupen laburra dela pentsa dezake, partida etxetik ikusten ari den bakarren batek, baina 40 minutu intentsitate handian eta pilotaka da askoko tantoetan jokatzeak nekea besterik ez du pilatzen, eta bero ere badagoenez partida etetea, partida zertxo bai toztea eta etetea komeni zitzaien lau pilotariei. Bai, eta gutxi eten du ez, kontuan hartuta partidun gortasun eta daun beroa, oso gutxitan eten du partidue, eta guain, normala da ez, 17 eta 16 markagailun, 22 biden gutxi falta den ontan arnaz gune txiki bat hartzea lau pilotarik, eta dena ire ongi etorriko zaioa azken txampa honei ekiteko. Maite Ruiz de Larramendi Mujikaren eskuetan da pilota. Oraintxe pasadio kuadroko veteranoenak. Gaurko gazteenetako bati eta hemen zaleak isiltasun eskean dira. Tabernaren inguruan bakarren batek buia egiteari ekin dio eta tira. Hemen errespetua nahi du pilota zaleak eta ez da gutxiagorako pilota lekura gatozenean beti pilota hotxe izaten baita. Hotxik prestiatuenetako bat, eta guraxe entzun gura izango dute bertara bildutakoek eta baita guk geuk ere. Txokoan pilota utzi du Maiek eta azkenean gainera etorri zaio Andreari. Eta altxatzerik ez du izan eta berriz ere partida ekartzea, partida berdintzea. Lortu dute urdinak, 17. Eta zaleak txalo jotzeko gogoz dira, agidanez. Mazazpina berdin duzu eta partidue bete-beten daolako ez, oita bira gutxi falta da, eta irik-iriki ez, nik ez duke pronostikoik esanen, bi aldetara erori daitekelako. Zerbait esan ezkero hanka ere sargen ezak eta badazpa isilik eratuko gara 22garren egiten dutenean, orduan esan algizango baitugu zehaztasun handiagoarekin. Zein bikotek lortu duen garaipena, pilota bildu du ezker paretatik Maitek, baina azkenean botea kontrakantxan egin du pilotaka da horrek, eta asfalditxoko partez berriz ere markagailuan aurretik dira Barrokal eta Mendiburu. Bai, askotan irikitzen dut luzei hartzen du pilota Maitek, eta guain alaxe saiatu da, baina guaingoan zabalera gilon zaio. Altuera pixka bat ere eman dio, eta bateko eta besteko posturagatik akaso, edo eta altuera eman nahi izanagatik akaso. Kanpora joan zaio pilota
Maiteri eta berriz ere beste anto bat jokoan hemen Iruñeko Labriten. Maitek joko du pilota. Luze. Mendiburu sartuko da ezkerrez. Honek ere luze. Andreak botearen ostean bien tartera bildu eta Mendiburuk ezkerrez jo beharratzera. Uarte harrak azkenean Maitek bildu eta Gaizto jarri. Jarrera desegokian jaso. Hanek Maitek atzera eta Gibelka etorri da. 4:30 Hane. Maitek zabaldu. Maik jaitsi. Maitek eraman. Gainera zetorki ona eta oraingoan Mairentzat aukerakoa. Zabalea. Sotamano zeraman Andreak. Botearen ostean sartu da Mai, baina espero baino askoz ere gehiago gaiztotu zaio eta azken unera arte itxarote arren azkenean eraman gaitz gertatu zaio pilota hura. Eta marka gailuan beste berdinketa bat, 18-koa. Sakera dator. Andre Aldaregia. Azkenean urdinek eramaterik ez eta aurrez horriek lortu dute ere markagailuan aurretik ipintzea. Aurretik dira berriz ere markagailuan Aldaregia eta Ruiz de Larramendi Mujika. 19 eta 18ko emaitza dugu. 22. etzaile asko geratzen eta azken txampa honi egiteko gogotik diardute lanean. Lau pilotaiek eta puntuaren bila doazela nabaria da. Ea bada azkenean zein Bikotek lortzen duen garaipena eta puntua, naiz eta puntuak esan bezala zertarako balio izanez. Beste tonto bat jokoan. Maite gatzera luze. Hanek ere bai, Maite sartuko da berriz ere jokoan. Zertu egin zaio baina jaso. Maite gatzera, bolea ona. Maitek erasolako eta horrengoan berari abagune garbia etorri zaio batzera. 5:30 azkerrez. Ia pasatako pilota eraman ahal izan duanek. Andreak jaitsi, Maitik jaso eta horrengoan Maiterentzat aukera, Zabalera. Jokoan hastearren hain segur. Hanek eraman. Andreak jaitsi, atzerak etorri behar Maitik, baina 2 eta 3 laurdenetik ongi atzeratu du, boleaz defentsarako kasu honetan ongi Maitek, berriz ere zabaldu eta jokoan hasi. Kontrakantxetik behar bezala, eroso eta ondo bildu. Hanek horrengoan bera etorri da aurrera eta pilota atzerantz bideratu du eta boleaz berriz ere defentsa lanetan ariko zenean ezin eraman Maitek, baina atzean dilindan ederzo jarri du pilota Hanek eta azkenean Maitek eramaterik ez jera. Bai, gaur bi hutsegite baditu ja hola ez, boleakin saiatu dena erasora pasatzen eta eskun sartu gabe gelditu zaizkionak, baina bueno, bete-beteko partidu 19 eta emozio asko eta birabide. Eta beste berdinketa bat markagailuan eta emozio handia, 22. bidean partidako 6. berdinketa izan dau. Aurrez Bina, ama Bina, ama Iruna, ama Zazpina eta 18 izan dira eta orain 19. tantoan daude. Bikote biak pare-parean markagailuan eta ea bada hemendik 22. bidean zainek lortzen dituen, 3 tantoak eta 3 tantoek emango dieten puntua. Txapelketarako deus erabaki horrik emanen ez diena. Zabalera ireki duanek, baina kontrakantxak dauzkan holetan egin du punpa. Bai, Hanek baditu, pare bat hor Zabalea joan zaizkionak eta aurre alaxe izan da ezkerrakin gehiagi Zabaleratuek. Atzelariak oraingoz pare-parean dira. Hanka sartzeetan launak atsegin baitu. Atzelari bakoitzak eta berriz ere badator bat ere segundori galdu gabe. Andrea Sakera, 29ko markagailuarekin Hanek eraman. Eta Aldaregiari sartzeko aukera kentzeaz gain. Maiteri lanak eman, baina Carlos Sola epaileak iritzi dio, pilotaka da horri
Zabaleko txapan egin duela punpa. Aurrekoan Maiterio Mazaio goengoan aneri, ez? Horrezkerren gehiagi zabaleratu duen pilota hori, baina, bueno, hoxe, emozioa nahi baginu, emozioa amaierako tantora arte, ez? Txapa hotx klarurik ez du atera, baina bertan joko zuen, epailearen arabera. Bertan jo du, epailearen arabera, pilotaka da horrek punpa. Bi tanto besterik ez ditu behar. Bikote bietako edozeinek partidaren garaipena lortu eta puntua eskuratzeko. Ea bada, zeinen aldera joaten den garaipena eta puntua. Atzelariak ari dira orain artean gehien sartzen tantoan, aurrelariak ikusle soil ari direlako izaten. Andreak Maiteri sardadin eskatu dio eta oraingoan abagune polita, ez hor dakiok Mailiri, bien tartera gaizto jarri, Maitek ezkerretzen eman, eta gero berriz botez jokarazi dio Mailiri. Mailik atzera. Aurkariak naste aldera da, pilota zabaleratu. Pilota zertxo bait ireki, zertxo bait zabaleratu. Maitek, horreztu behar bezala jo, eta aukera are klaruagoa, are garbiagoa etorri zaio. Barrokali, beste abagune bat, oraingoan bat eta laurdenetik atzera jotzea erabaki du boleaz. Ongi defendatu du bere burua Maitek, eta oraingoan anerentzat aukerakoa. Txokoko jokaldia, Maite iritsi da eta pilota ireki. Zabaletik bildu Maiek eta bere buruari denbora eman. Jarri da, aurrealdean bere ohiko jokaleku eta kokagunean. Oraingoan txokoko dejada bikaina. Maitek azken unera arte lagadu. Ezker besoan ezkutatuta kolpea eta ane pauso bi atzerago bazuen ere. Abiatu denerako bi punpa egina zuen pilotak, bi punpak eginak zituen pilotak eta iristeko denborarik ez dio eman, merituzko jokaldia eta benetan ederra, Maiterena, bigote gorriari 21 eman berri diona. Bai, alaxe da ez, azkenen hor bukaera arte itxoindo ez, dejada hori botatzeko eta dejada bikaine Maiten eskutik. Gaurko partidako azken tantoa izan litekena jarri berri du martxan. Andre Aldaregia ongi erantzun dio sakeari. Han hemendiburuk eta gero botearen ostean pilota ongi atzeratu du ezik bazartu ere egin du Maitek, botearen ostean gaizto ezker paretaren aldera zetorkiona gisa berean jarri du Andreak gaizto eta horrekintxe, pilotaka da horrekintxe. Amaitu da partida, 22-10 San Fermin torneoko betaldeko azken puntua. Andre Aldaregiak eta Maite Mugiak lortu dute. Eta oraintxe ari dira, pilota zaleen aldetik. Txalo zartalatzak jasotzen ez da gutxiagorako. Partida bizia eta polita izan baita jera. Bai, partidu ona eskaini diute lau pilotarik ez, azkenen hoxe dena eman due eta hoxe ez, gaina grina hundikin partidu aurre ateatzeko, emozio hundiko partidu ere atea da 22 eta 20eko honekin, eta nik uste 100 borobile ez. Partidaren datuak errepasatuko ditugu, lau pilotari jauzko apur bat emate aldera. Andreak biak atsegin ditu eta egindako 5, eta egindako 4, baztertuta 2 eta sakez eta moztuta bana. Maitek 5 atxpilatu ditu eta egindakoak onakoak izan ditut, dejadaz 2 moztuta 3 eta bana baztertuta atzera jota eta bibaretaz. Maiek galdutako 2 izan ditu eta egindako gehiago, moztuta 4 zabalera jota eta sakez bana eta dejadaz baita beste 3 ere. Eta bukatzeko honek, 4 akats eta 2 tanto egin ditu, bana, dejadaz eta atzean luze jota eta ari zaizkigu, elkarrizketa setean jartzen eta prestatzen gure galderei erantzuteko Andrea eta Maite, baina Andrea berriz ere hor joan da, Down sindromedun bi gazteren ganaino, haien hitzak eta haien zorion mezuak eta pozak haiekin konpartitzera niri elkarrizketa setera joan nadin agindu diat eta beraz emandako manuak aginduak erbezala zintzo beteko ditut, edo hori egiten saiatuko naiz behintzat eta ea bada une batetik bestera bigarren partida honetan aritu diren lau pilotarien sentsazioak mikrofonoetatik biltzeko aukerarik izaten dugun. Elkarrizketa setean jarri dira Andrea eta Maite eta beraz une batetik bestera hurbilduko natzaieni.
haiek zer dioten entzun beharra daukagu eta. Hemen ditut, gaurko binakako partida irabazi duten bi pilotariak, Andrea Maite, gaurkoak ez zeukan ezer jokoan, baina gogotik saiatu zarete 22. arte lanean, eta grinatxu eutsi diozue partidari. Sí, así era, ¿no? Un partido que, bueno, mala suerte perdimos antes y no tenía nada que hacer para pasar a la final, pero bueno, mucho que hacer hoy, ¿no? El día tan especial que es, pues bueno, por el acto benéfico de síndrome de Down, pues por el día que es y porque jamás hemos salido a hacer un partido a dejarlo ahí. Bueno, pues muchas cosas especiales hoy y que había que llegar al cartón 22 como sea, a pelear. Eta goizetik hasiztara lanean, Maite, hemen amaiketarako bazinen, pegatinak jartzen eta lanean, eta arratsaldean ere ume eta gazteekin jo eta zubi zara lanean. Sí, es lo que tenemos. Hartu gabe atsedenerako. Y es lo que nos toca a nosotras. Nados Pillota, pues bueno, gozamos y tenemos muchos privilegios de que podemos decir que somos profesionales y lo somos, pero a diferencia de los hombres, pues a nosotras nos toca preparar todo el frontón, preparar absolutamente todo y aquí estábamos felices de la vida también a las 11 de la mañana organizando para hoy, pues bueno, darle al público también que siempre nos sigue y que bien se lo merecen, pues el espectáculo que damos y aportar todo lo que aportamos, pues para hoy síndrome de Down y pues bueno, y agradecer a todos los patrocinios y Ayuntamiento de Pamplona, pues que también está en este acto con nosotras todos los años, las Peñas de Pamplona, y no olvidarnos pues de nadie. Partidara etorrita, atzean lanak izan dituzu zenbaitetan, hanek ere ongi eman diolako pilotari, baina ez zara kikildu Maite ohi duzun moduan. Sí, Ane, bueno, sabemos que no van a fallar ni una pelota, que van a ir a darle, Maggi también pues buscando siempre jugadas y bueno, partidos duros y hoy además pues con este día mucha calor, se notaba también aquí dentro pues el ambiente muy cargado y difícil también para jugar, pero bueno, hemos peleado, el punto nos lo llevamos y encantadísima pues de este torneo. No haber llegado al día 12, pero hemos llegado al día 5 felices. Con Andrea, un placer. Eta zeuri dagokizunez Andrea, aurrean ere jokoa nahasten saiatu zara eta tanto on batzuk amaitzea lortu duzu. Sí, bueno, queríamos acabar con buenas sensaciones del campeonato, ya que bueno, el otro día perdimos y hoy no nos jugábamos nada, pero queríamos acabar bien el campeonato y bueno, yo he intentado hacer mi juego que es adelante, revolver un poco y bueno, algo ya me ha salido. Eta bukatzeko azkena zuretzat Maite, hauxe izan da antza San Fermin torneo batean jokatu duzun azkena, ez duzu kontragorik eta pintzat, ez duzu lanean pilotari gisa jarraitzen, eta pentsatzen dut, alde horretatik ere zuretzat berezia izango zela, ezta? Bueno, yo creo que especiales están siendo todos. Y rápido dije que me iba a tener que retirar, pero pues ya ver, que no me voy a adelantar ya nada más, pues porque no lo sé, yo me encuentro bien. En principio sí, es mi último San Fermín, pero bueno, hay una puerta también abierta, quién sabe. A ver qué pasa en octubre. Martxoan ere berotu zindugun eta orain ere nik uste belarri hartza berotzen ere aritu zaizula bakarren bat eta ea bada. Joko puntu honean zaude eta jokatzen jarraitzeak ere merezi duen, Maite. Pues sí, yo creo que bueno, que seguiremos ahí, que tengo ganas, que vamos a seguir todo el año pues con muchos partidos, otras chapelquetas que vienen por detrás y con ganas pues todas y bueno, siendo pues especial el grupo que somos y desde aquí antes de terminar también le quería mandar un beso enorme, enorme, enorme a Naroa Elizalde. Hori da, Naroa Elizalde gaixorik dugu, baina besarka da estu bana. Animo, Naroa, animo. Hemendik, animo mezuak Naroari eta zeuboi eskerrak eure galderei erantzutearren. Eskerrik asko. Hau esek, bi irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Maggi gaurko plaza berezia izan da, ez bairik gabe, saiatu beharra zegoen eta saiatu zarete 22. arte, baina ez da posible izan, 20an geratu zarete. Horez, gaurko eguna nahiko espeziala, Labriten, gainera, bueno, Nafarroko Sindrome Downeko asoziazionak egin baginun partidua, eta horrek ere ilusioa egiten zuen, naiz eta galdu. Atzean zenbaitetan bizkarra erakutsi diozu Maiteri, baina arrak badakigu lanean eta serio jarraitzen duela azken arte eta azkenean atzetik joan berdin du eta pasagin zaituztate markagailuan. Bai, Maite eta Andrea kriston esperientzia badute partidotan eta beti ere naiz eta ongi hasi nola akitzen den da kontua eta beraie badakite nola akitu partiduak. Maggi, zeuk aurreko kuadroetan jokaldi batzuk amaitzea lortu duzu eta uste dut Martizenerako zeure burua probatu nahi izan duzula aurreko jokorako, hala?
Bai, partio oso horra izan da, zerati, bazekigun asko gogatu beharko dinala Maite eta Andrea irabazteko, Maite atzean segudiari hori matotu eta Andrea aurrean be oso ondo ibiltzen da. Eta, bueno, partio politxan ikustot ikuslientzat, eta, bueno, oin astearteko semifinaleako prest eta gogotxu. Beroak ere eragina izango zuen, ezta? Gaurko partidan. Bai, bero asko itxesan frote barruan, ikusi da, no, kriston partidua eta nola bukatu egun izardi batian, baina, bueno, gustora egindako partiduakin. Eskuak zer moduz, Maia asteartera begira? Eskuetatik oso ondo gorputzetik be bai, osea, inungo kejagarik. Aitzakiarik ez beraz, asteartean Ainhoa Ruiz de Infantaren aurka jokatzeko. Eskerrik asko baneskak eta hurrengora arte. Zuri. Hau esek, Mairen eta Aneren izak eta bagatoz geugu. Aurrez, pilotariak elkarrizketatu ditugun gunera, emankizunari amaiera ematera. Gera, jaialdi oso polita izan da, lehen da bizikoan zen lehiak kutsua eta partida hartan Aizan Eibarrolak galdu eta Goiuri Zabaletak irabazi du eta beraz datorren asteko finalerako, gaur 8ko finalerako Goiuri Zabaletak lortu du lehen da biziko txartela eta bigarrenean etzen ezer jokoan, baina gozatu ederra hartu dute zaleek eta baita guk geuk ere komentario gunetik. Bai, egun politie ez, beti izaten da uztaien bosta guretza berezie, San Fermin bezperan olako jaialdi bat antolatzea, aurten daun sindromen Nafarroko elkarten alde, olako giroakin eta bi partidu on ikusita, eta dena pres, lesakan azken txampa bat geldituko zaio, final erdi handi batekin, eta gero ja final handi ez, uztaien 12. Elkarrezketetan aipatu diot nola Goiuriri eta ala Mairi orain, Mairi jokatu beharko duelako partida hori Ainhoa Ruiz de Infantaren aurka hori izango da. Lesakako jaialdiko lehendabiziko partida, lautardiko torneoaren finalerdia, Barrokalen eta Ruiz de Infantaren artekoa, eta ondoren altaldean ligaxka faseari bukaera emango dion partida, eta hura ere ezer jokoan izango ez duena, Natale Aranburuk eta Aulatz Ruiz de Larramendik, Eneritz Arrietaren eta Oiana Orbegozoren aurka jokatuko dutena, bi partidak ere interesgarriak eta politak beinipein paperaren gainean jarrita, eta bada pilotariek maila txukuna eta gustagarria behintzat ematen duten, lesakan. Bai, alaxe da ez, behintzat hor lautardin asko ongo da jokoan, denak egonaiko due final hortan, bai Ainhoak bai Maiek, eta hor lantzaiek izan etxu, eta gero binakakoa disfrutatzeko partidu eukiko due, beti lesakako San Ferminetan jokatzeare berezie da, eta jaialdi polite ez. Han ere zaleak pentsatu nahi dut erantzungo duela, erantzun ona emango diola pilotariari, eta agurtu aurretik galdetu nahiko nizuke, lautardikoa nola ikusten duzun? Estua izango da, baina zeure iritzia ere jakin nahiko genuke? Ba, nik oso iriki ikusten dut ez, azkenen bi pilotarion sakez asko asmatzen duen pilotarik eta horre ikusiko da ez. Gaur sakek eragine izan dut, han eragine izan dezake ez. Saketik gehien asmatzen dunak eta bigarren pilotaka da hortan aukerak aprobetxatzen dakinak hor xek eraman do partidue. Eta binakakoan zeuk esan bezala, joko lasai eta gustagarriagorako aukera gehiago. Lau pilotarientzat. Bai, eta gaina, ikusita zen lau pilotari dien joko gustagarri honen da, ez? Eneritze oso abile da jokoa asko nazten duen pilotari da, Natale gazte-gazteare hor, saltxan ibiltzen dena, eta atzelarik bi atzelari hon osagai honak, partidu honak ikusteko. Lesionatuta egon da, baina ea gorputzari bueltza ondo eman da, etortzen den partida horretara Eneritzarrieta eta egoera fisiko honean izaten den partida horretan ere. Bai, nik uste baietz ez, bete-bete nahiatuko dela eta partidu onak ikusteko aukera ehonen dela. Hauxe beraz, gaurko jaialdiak eman duena, hemen Euskal Telebistako lankideak denborari galdu gabe hasi dira, gaurko emankizunerako euren tokiak atontzen eta geuk honetan txutziko dugu gaurkoa, baina gogorarazita, astearte arratsaldean Lesakako udal pilotalekuan izango garela arratsaldeko 5:00 aurrera, lautardiko San Fermin torneoaren bigarren finalerdiarekin, bertan gogoratu Maili Barrokal eta Ainhoa Ruiz de Infante izango ditugula Kaiolan elkarren aurka eta ondoren binakako partidan, Natale Aranburuk eta Aulatz Ruiz de Larramendik, Eneritz Arrietaren eta Oiana Orbegozoren aurka jokatuko dute eta partida aurretsek emango dio ligaxka faseari amaiera. Besterik ez gaurkoz Iruñetik, plazar baduzue, Martitzen arratsaldean izango dugu berriz pilotazaleok, elkarren berri. Ongizan, arratsaldeon Labritetik. Bai, barkatu nahi bukatu aurretik, besarkadatxoa biali nahiko nioke Naroari, Naroa Etxekolorea, momentu honetan ebakuntza zail baten dabile, eta hemen gauden arren eta pilota partidun sartuta denak berekin gaude, eta besarkada handi bat Naroa, eta animo asko. Elkarrizketetan ere aipatu dugu, baina berriz ere aipa dezagun, Naroak oraingoan jerak esan bezala ebakuntza zail bat du aurrean eta ea dena gauza guztiak behar bezala ateratzen diren eta laster izaten dugun kantxan, lehengo astean erratzun zuekin izan zen
komentario lanetan, baina komentario lanetan ez ezik kantxan ere jokatzen laster ikusi nahiko genuke, eta ea bada ala den eta laster berriz ere galtza txuriak jantzeko moduan den Naroa. Hori da, besarka eta musu ikaragarri bat hemen 2 pilotako famili guztin eskutik. Eta ea bada, laster kantxan izan dugun. Hauxe beraz, gaurkoan Labriteko jaialdiak eman duena, pilota feriari hasiera besterik ez zaio eman, baina guk hurrengo hitzordu esan bezala, martitzen arratsaldean izango dugu, zuzenean lesakatik. Ordura arte plazar baduzue, arratsaldeon Iruñetik.